Agur bero bat berriz ere Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Donostian gara jaun Andreok gizonezkoen 119. Banderaren bigarren jardunaldia ikusiko dugu orain. Zuzenean. Emakumeen mailan aurten 7. edizioan Pasai Donibanera joan da Donostiako bandera ederra eta orain gizonezkoetan norden nagusi. Gogoratu sailkapenean errentaren jabe dela Bermeo Urdaibai 19:02:88 hori da lehen jardunaldian lorturiko denbora. Historiako bigarren denborarik onena Kaikuk 19:13 10 segundu terdira da Kaiku. Hondarribia 11 terdira, Orio 19ra, Portugalete 28ra, San Juan 34ra, Cabo 36ra, Donostierra etxeko trainerua minutu bat eta 27 segundura. Beraz, orain kontsolazio txandan, Portugalete, San Juan, Cabo da Cruz eta Donostierra, eta gero Oresko txandan, Bermeo, Urdaibai, Kaiku, Hondarribia eta Orio. Kale sosketak emandako ere ekarri nahi dizuete gogora, lehen eman dizuegu datua gure emanaldiaren hasieran. Lehenik eta behingoz gogoratu, bi luze ditugula, ziaboga bakarra, luzeak itxaso zabalera sartu ekin eta orduan balitzak ziaboga egiteko. Eta lehen txandak emandako sosketa hauxe Cabo lehen kaletik, Portugalete bigarrenetik, Donostierra hirugarrenetik, San Juan laugarrenetik eta gero Oresko txandan lehen kaletik Hondarribia arituko da, bigarrenetik Bermeo, hirugarrenetik Orio, laugarrenetik Kaiku. Eta lehenik eta behingo sartu irten bat portaletazetik. Ea apustu horiek nola ditugun, ea zer gertatzen den suposatzen da Bermeotarren alde izango direla diruak eta oiuak. Entzun ditzagun horiek aurrera. Urdaibai bigarren aibiez! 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 Hondarribia hori joi bosbai! Hondarribia hori joi bosbai! Hondarribia hori joi bosbai! Apustu batzuk hortxe, gero beste sartu irten bat egingo dugu. Dirua noski Bermeotarren alde, baina tartea txikiak, Urdaibai bigarrenari bi ezetz. Baina apusturrek trampa zeukan, hiruren kontra jokatu behar duelako. Urdaibai hartzen duenak, hiruren kontra, hori jakin duenak, zerbait badaki besteak ez. Hondarribi hori bost, hori da, banaka-banakoak. alde Hondarribiren kontra. Bueno, hori esek portaletazekoak eta beste irudi eder bat gaurko egunak ekarritakoa. Inus Etxeberriari, arraunari handia izandakoari eta joan zen abenduan joan zitzaigunari omenaldia. Hor izan dira Donostiko agintariak eta Inus Etxeberriari Donostiako arraun elkarteak hortxe duzue, presidentea Goitia jauna, omenaldia egin nahi izan dio gaurko honetan. 1950 azken garaipena Donostiak. Donostiarrek 14 aldiz irabazi dute Donostiako bandera eta besteak beste olidendarrak eta antxe ziren orduan eta benetan omenaldi merezia. Hortxe Fili eta Vicente, seme alabak eta hemendikan gure bezarka baita ere, Etxeberria familiari eta hortxe dira ekitaldiko irudia. Hacer un pequeño homenaje Antonio Oliden ere, hortxe zen da. A todos los que remaron en los años 1950 y ganaron la última bandera de la Concha para nuestra ciudad. Y en representación de ellos están los familiares de Inocencio Etxeberria Inus, que además de remar en la trainera de Donosti en aquellos tiempos, tanto él como su han estado muy cerca siempre en la trainera donostiarra. Eta asko ere ez dira geratuko, bizirik, padarrile hartan, arraun egin zutenak. Te ayudan a una cosa, te ayudan en otra. Hau da beraz gure omenaldia,
Eta bagoaz orain entrenatzaileekin, entrenatzaileak ere gaur Xabir Anduezaren kamara aurrean izan ditugu, eta lehenik eta behingoz kontsolazio txandan aritu behar direnak ekarri beharko genituzke pantailara, jaun Andreok, eta gero orezko txandakoak ere bai, goazen beraz entrenatzaileen hitzak pantailara ekarriko ditugu, demoraz ere justu, ea bat abestaren atzetik hemen klubetako ordezkariak prestatzaileak. Bueno, gu etorrega ilusioan etorrega, trainero ondo ibili da aste honetan, badaki usaila dakala, baina gu etorrega Albari Mazo estropaira hasi eta ikusiko dugu bandera. Baina badaki udanak hemen balizak eta defentsiak esango diala, txikiak handia tiendu askotan. Baina estropa zaila da eta egitzen zaite lau tandakoak etorriko gala tanda irabazte eta bandera ipuzkak entzen digun. Bentaja handia da, giro honakin da bentaja handia da, eta gainetikan lehenko iganden ikusi zuen nivela hori balima da egiten zaite, gaur momentuan ez dago lainok segitzeko kapaz. Bueno, hobetzea zaila ez deu, bai, lehenbiziko lana hori, eta alegin egin behitugu, igande honetan, aliketaren mora gehien estropodan agoteko, lehenko iganden kalea zala, gureak atxegatik, eta pixkate gorak eman da, azkarrek egitu gina estropadatik kanpo, eta igande honetan estropada hiltzeko gaitasuna badeun, da estropada pixkat osoago egin, da gustora gaitzen gen. Bai, ez, gure helburua txandaren bila jutea da, pixkat burua utxean jarri eta zerotik abiatu eta pixkat borrokan hortxe egotea eta tandaren borroka horretan sartzea. Bai, alare aurten badaukagu precedente bat, ezta, Zarautzen ere Kaikuk lehenengo jardunaldian kasi bandera erabakita utzizun eta nik uste bigarren jardunaldia oso polita izan zala eta oso estua, ez? Eta nik uste gaur ere izan daitekela, hori nahiko gendukegu behintzat, kaso naiz bandera kaso jokoan ez izan, txanda estu bat izatea eta albalin bada ez bin artekoa, baizik eta treniru gehiagoen artekoa eta gure helburua hor borroka horretan sartzea da eta borroka estu horretan aldan neurrian garaipenatik borrokatzea. Jonden igandian estropada ona ingenulakoan ginen eta alaxe iruditzen egun. Baina behar bada ez zigun olako diztira erakutsi, ez? Estropada ona, baina maitza esain ona. Eta gaur saiatuko gea demostratzen hori sensazio hori egiazkoa zela eta aterako gea gure estropada itea, baina noski txandira gaztea eta albalin bada 5. postu eskuratzea. Bueno, venimos con la idea de un poco sacarnos la espina del domingo pasado. El objetivo principal era meternos, pero una vez que estábamos dentro, pues no nos gusta hacer el mejor papel posible, ¿no? Esta gente es ambiciosa, es un equipo que ha madurado mucho en los últimos años, es un equipo exigente y no nos conformamos con el 7º puesto. Vamos a salir al mar con la intención de ganar la tanda y si puede ser remontar algún puesto, pues remontar algún puesto. Gure asmoa da uretatera eta lehengo iganden bezala gauzak aldiketa ondo nahin, gutzako zorionez hastia oso ondo junda, iruditzen zaigu lehengo iganden bezin ondo edo beto gatoztila, gertatzena estropak jokatu inberdiala, bukatu inberdiala, lan honenez, eta gure gaurko eginkizuna hori da. Gu ez gaude pentsatzen beste osertaz, baizik eta gure errendimentuko honena ematea etorri geha, eta hori iten saiatzea goaz ureta, besteik ez. Bai, hala da. Udara guztien eman deun maila emate aterako geha, gaur baita, estropada hondik inditugu udala honetan, eta gaurre, nahi genduke hori errepikatzia, eta horren barrun, txanda irabazteko aukera hori. Hor daula? Bai, oso gustora egitea esan, urtia borobilduko genduke, eta aparte, orain dikane bi estropada garrantzitsu gehatzegu, gaurkua aparte, eta nahi genduke urtia oso ondo bukatu. Ezin eskua ez tekit esan dizut, estropaneko erak erakutziko du aldan o ez dan. Bai, gure helburu hori da, ez? Tanda irabazi, gozatze deun pixkat, aurria hartzen badeu, eta nik uste pixka gozatzeko aukera izango dula, baina, badakigu zaila dela, ez? Zaila da, San Juane asko biliak kabore bai liga guztian, eta gu dakau hori, ez? Estropada honetan gure maila eman da, pixka disfrutatzen duen, 5. puesto horri eusteko asmotan bai. Bai, ondo dago, ez? Nik uste ez dagoela aste guztian antzeko onda, eta, nik uste estropada polita ikusiko dula gaur. Polita seguru eta emozioz beterikoa, hori oraindik seguruago, Ibon Gaztañazpi. Bai, eta bermeo da, noski favorito nagusia zergatik, pasaden astean ikeragarri erakutsi zuelako eta sasoia handia zuelako, eta gero koltsoio ederra duelako 10 segundu, baina estropadak jokatu gabe ez du inork banderarik eraman.
Banderak aipatu dituzu, garaipenak, historia, azken urtetako garaileak ere ekarriko ditugu pantailetara. 2000 urtetik ona, hasiera ikaragarria, Kantabriarrena. 2001, 2, 3 lehenengo biak Castro, gero 3an Astillero, 4ean Astillero, eta hemen dituzue azken garaileak Hondarribi 5ean, Castro 6an, Orillo 7an, Castro berriro 8an, Kaiku 9, Urdaibai 10 eta 11, Kaiku berriro 2012 igaz, Hondarribiak 2013an, eta Palmaresean goi-goian Orio, 21 garaipen eder hemen. Orilloko Arraun elkarteak, San Pedrok 15, Donostiak 14, Hondarribiak 11, San Juanek 10, eta Kontxako handien artean goian, Jose Luis Korta 16 garaipen hemen. Batista Oliden zenak 13, Antonio Oliden, oraindik sasoiz beteta, hemen ikusi dugu, 11 garaipen. Ignacio Sarazuak 11 lortu zituen, Juan Lizarralde Altxerrik 10, eta Manuel Arrillaga, Aita Manuelek 10 garaipen. Eta Jaun Andreok beste sartu irten bat portaletaz inguru horretatik, Legazarreko apustu nola ditugun, makinatxoekin badakizue, apustuak edonon, edozein herritan, tabernetan, apustu etxetan eta abar egiten dira, baina guk hauek ere maite ditugu, eta hementxe dituzue Legazarreko hauek. Hondarribia Kaiku, 2-0. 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 Jendea, bai baina, movimentu gehiagirik ez da, Ibon? Bai, gehiagi ez, eta artekariak ezen bat, iruz palau asko gota, Horrez da, movimentu gehiagirik. Bueno, hortxe daba, ez dakigu noiz arte, baina Legezarreko irudia ere horixe. Jaun Andreok, tartetxo bat orain babesleentzat eta bere ala sartuko gara buru belarri, bigarren jardunaldiaren emanaldiari. Agur bero bat berriro Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. 12 izateko, 5 minutu falta zaizkigu Jaun Andreok, eta hastear da beraz estropaden festa handiaren bigarren jardunaldia. Ligak ekartzen dizkigu, ikaragarrizko estropadak, gizonezko mailan San Miguel ligak, txapelketak ere bai, lurralde bakoitzekoak, herrialde bakoitzekoak, Espainiko txapelketak, baina bandera bakar bat aukeratzen hasita, hementxe da Donostiako bandera, hementxe da usadio sakona duena, eta 1879an hasitako soka hori, lusa, belaunaldi bat, beste bat, arraunlarientzat, zaleentzat, hemen jardutea, hemen ikusle izatea, guretzat komunikabideontzat ere, hemen parteide izatea, gauza ederra da, eta egia esan xarma hau bizirik mantentzen du estropada honek, eta nik uste gainera geroz eta handiagoa eta sakonagoa dela balio. Bai, askotan galdetzen du jendeak, Donostiako bandera eta kritikatzen denan, da zer du eta zergatik joaten dira, zer du? Bazuk aipatu duzu, nik bi gauz aipatuko nintuzke, batetik tradizioa, 119. edizioa dugu, pentsa, noiz dira datorren kontua, eta hemen azken finean dagoenean da, festa bat, baino errotik, estropa daukana, arrantza kultura baten, nik uste adierazletako bat dela, eta bestetik estropa eremua. Hain berezia izateak, nik uste dut ikeragarri markatzen duela itxasora, kanpora joan beharrak. Eta gero noski, hemen hau antolatu zenean gainera, udatiarrentzat eta hientzat festa jartzeagatik antolatu zen, eta nik uste dut horrek ere, ematen diola, eta guzti horrekin, balako koktel bat sortzen da, iraunduena, Miguel, eta momentuz ez dirudiena etengo denik, bestela ikusi besterik ez dago, gaur Donostiako kaleak nola dauden, jendez, kolorez, bastar guztietatik etorritako jendea, Euskal Herriko bastar guztietatik, Goierritik, Euskal Herritik kanpo ere bai, turistak, atzerritarrak ere jotama, geratzen dira, hau ikusita,
Eta zer du, begira, hemen, Izagirre eta konpainia, zer arpegi, hauek. Ontziak ari dira hurbiltzen, epailen agindutara berehala kokatuko dira. Gogora dezagun kontsolazio txandan lehenengoz, lehen kaletik Cabo da Cruz izango dugula lanean, bigarrenetik Portugalete, hirugarrenetik Donostiarra, laugarrenetik San Juan. Ontzi hauen artean, Portugaletek markatu zuen lehen jardunaldian denborarik onena 19:11, San Juanek 19:27, Cabok 19:19, Donostiarrak 20:30. Zan nahi dut, Portu, San Juan eta Caboren artean tartea 8 segundukoa dela. Eta hemen aldaketa handiak izan daitezkela. Batetik gertatu izan da kontsolazio txandatik ohorezko txandara, itsasoaren eraginez, eguraldiaren eraginez, izugarrizko bueltak izatea. Gaur ez dirudi hori gerta daitekenik. Baina, hauentzat, kontsolazio txandan arituko direnentzat, ez da gauza berbera, palmaresari begira, klubaren ibilbideari begira, 5. bukatzea, edota aurrera begira ere, ohorezko txandako baten bati postu bat jatea, baina gutxienez 5. izatea, edo 7. izatea, ez da gauza berbera. Ez da gutxi horik ere, eta txanda irabaztea ere ez. Eta ez dugu ahaztu behar, kasu honetan oker espanago Portuk, Orio, 9 segundutara daukala. Askotan ikusi da, horrezko txandan azkena geratzen denak, nola galtzen duen gero posture bat, hori ere gerta daitake, eta aipatu nahi nuke, nik uste dudala bai Cabok, bai Portuk eta bai San Juanek, pasaden astean, estropada oso ona egin zutela, 3. eta 4. kaletik, inork nahi ez zituen kale horietatik. Bueno, ari dira, jadanik epailek agindua eman du, eta ari dira arraunlariak irterarako prestatzen eta kokatzen. Adibidez, 2. kaletik hortxe ikusten dugu Portugalete, Garma jadanik ez da txartuta pronto, eta 4. kalean San Juan baita ere, Ormazabal, lanerako prest ikusten dugu. 3. kalean Donostiarrak ere bai. Iriarte patroiak estatxa badu. Eta orantxe lehen kaletik Galiziarrak. Hauek ere pronto. Aixe falta dira. Listo dira. Eta hor non baite. Eta ikusten da nolako errestasunarekin kokatu diren, horrek esan nahi du baldintza oso onak dituela gaurko honetan itsasoak. Erne. Horreinik ego puntuko aizea, Solo pruebas, Chin, atenta puto. Erne hortxe da lehiatilean epailea, ontziak pronto. Bandera txuria epaimaitik. Erne, hasi da Jaun Andreok kontsolazio txanda. Hor dira lehen kaletik Galiziarrak, Caboko gorriak, 2. Portugalete, 3. etxekoak Donostiarrak, 4. San Juan, 16, 17, 18, 19 eta 20. Irtera balekoa da beraz, eta Portugalete eta Cabo estropadaren burua hartuta, San Juan eta Donostiarra segundutxo bateko atzerapenarekin. Ea ba. Egin behar da hemen, eta aurkezpenaren garaiera hause dugu. Hor Cabo, Gustavo Vázquez prestatzaile, ez zegoen posik entenatzailea, joan zen igandean egindako lanarekin, eta hemen dira denak lanean. 53 palaterdian, hor rubera pasaz, Miguel, eta nik uste dut, zigorra handia izan zutela pasaden igandean, kalearekin, zelkatze estropadan eta ondo ibili ziren, eta ikusten duguna da, Cabo, Portugaleteren gainera joan dela, Cabo izan da, pixka bat 2. kale aldera joan dela. Aizea ekialdetik olaik, Portugalete buruan eta Garma informaziori ematen bere mutilei. Cabo eta San Juan segundu batera, Donostiarrak bira, hemen Portugalete, Aizperroren kuadrilla, eta Manuel Lasarte barruan da gaur ibon. Bai, nabarmen du, hor, kontrankean baborrean, ez ditu estropada asko jogatu horten, Manuelek eta Pol Galdizen kaltetan, hortze da Maztostan, eta Mikel Portularrume, lehorrean, baita Iñaki Oiak ez ere, eta Paul Galdiz ere. Bizi-bizi Portugalete, Estropadaren burua hartuta jarrailera ontzila, Igo. Nioen denboraldiko unerik, uste dut politenean dagoela. ¡Completa! ¡Completa! ¡Qué buena! ¡Sigue! ¡Sigue! ¡Ataque! Hemen Donostiarrak, horrekoa 2. trainerua. Xavier Zabala prestatzaile. Iriarte, patroi lanetan, eta hemen dira Donostiarrak. 39 palan,
pasaden astean hauek ere kalearen zigor hori jasantzuten, baina estropada borobilik ez zuten egin, eta azte honetan Zabala entrenatzaileak berak esan du, helburua 20 minutu ingururen bueltan ibiltzea dela, eta begira, nola, binaka nola zatitu diren. Zer tarte dagoen Portugalete eta Donostiaren artean. Bigarrenetek hirugarren kalera tarte handia. Hemen San Juan darrak, Joseba Fernández, arraunlari eta entenatzaile lanetan, eta Ormazabal patroi lanetan. Momentuz, segundu batean dira, Portugalete, Cabo eta San Juan, Donostiarrak eusten 4 segundura. 38 pala terdian, San Juan, hirugarren kaletik joan ziren, eta une oso politean heldu dira Donostiara. Eta aipatu nahi nuke, gero Poparean eta aurten, oso ondo ibili den kuadrilla dela, Ormazabalena eta Joseba Fernandezen. José, ahí va Murgui. Estamos ahí, estamos ahí, José, dentro. Ahí va Tama. Ormazabal. Ahí va Tolosa, Mutinak animatzen. Banaka. Lege zarrera. Remada. Cabo eta San Juan estropadaren buruan. Portu ere hortxe da, segundu bat atzetik ibili eta orain parean jarrita. Donostiarra 6 eta hasi da mugimendu. Hori da askotan dioguna, punta pare horretan ure irakiten, horrek asko eragozten du arraunketa, eta hemen irudi hauen bidez ikusten dugun beste kontua da, olatua, ekialdetik bezala sartzen dela, eta horrek asko eragotzuko du martxa, Cabo estropadaren burua. Uste dut kanpora azkar joango direla. Batetik haizeak lagunduko die, eta bestetik korrontea ere bai. Tartea nahi du. Begira, Segundo batean irurak, begira nondik ari dire. Ez da kasualidadea, laurak, Mikel, joan direla estriborrera. Horrek zerbait esan nahi du. Nik uste dut, ekialdetik bezala sartzen dela, itxasoa, eta hori, deribak eta pixka kontrolatzeko, estriborrera jo dute. Eta zelebrea den beste kontua da, gaurko itxasoarekin, eta bai emakumezkoetan da, bai gizonezkoetan, 8 brankariak, 8 aurrekalariak, horretik. Teoriak beste aldetik eskatzen duen. Segundu batean dira, Cabo, San Juan eta Portu, baina antzematen da, Cabokoek gaur beste barne post bat badutela, patroiak aginduak emateko garaian ere beste gorputzaldi baduela antzematen da. Hori askotan antzematzen patroiari, noiz duan pozik eta noiz ez ahotsaren tonoan. Horren momentu txarra, Portugalete. Uarte parean aurrena zen, eta orain 2 segundo galduta biontziekin, orain burua hotz behar dute. Portugaletek orain atzera pentsoa, hasiera oso ona Portugaletek, ematen du orain horre itxaso zabalera irten da gero, arazo gehiago duela Aizperroren kuadrillak Ibon. Argi eta garbi, norbada eskarmentua, kanpora eta Aizperroren kuadrillak oso ondo lan bikainak egiten ditu, eta hor berriro ere esango dute ikusten dena da, itxasoa, estriborotik sartzen dela, eta treniruak kostari doaz, San Juanek ere eman du hor, jauzia. Betikoa normalena, naiz eta lehun itxasona egon, beti izaten da itxasoan beti movimentu pixat ez da berdina, badian jardun, edoan jardun. Hemen San Juan darrak, hauek ere izango dute, posa. Emakume garraun elkartean ekide diren horiek bandera irabazi eta gero. Guazen metro batzuk haiekin egitera. ¡Acábale! ¡Tracciona y lanza! ¡Tracciona y lanza! ¡Ahí va hasta atrás! ¡Dos a Cabo, 3 a Portu! ¡Ahí! Hori da, Joseba entzun, ahi esan ez. Segi hortan. ¡Remada atrás! ¡Pase! ¡Pase! ¡Oh! 38 pala. ¡Erra, Mutilla! ¡Qué grandes sois! ¡Ahí va, campeones! ¡Ahí va hasta atrás! ¡Recorrido! ¡Recorrido! ¡Ahora! ¡Ahora, atentos! Hautsi egin behar da. San Juan Caboren aurretik, 2 segundu Portu 3, ez dira urruti aurkariak, Donostiarra 13, estropada egiten ari dira, 7. minutura, eta ea balizaren bila hor doaz dena. Hor azpilik entzun dugu San Juan darrentzat, psikologikoki eta momentu garrantzitsua dela,
hemen kontua izaten da, kanpora ez galtzea, barrura irabazteko. Hemen Portugalete berri. Sigue acabando atrás. Buko ere eskatuz, Cristian Garma patroia. 13 kilometro, haizearen abiadura poliki-poliki, ematen du goruz doala. Bai. Hor ikusten da treniruak eta gaur guztiak palkari gabetua zela. Kanpora nik uste dut, oso azkar joango direla. Ordoaz balizaren bila. Hor kontua izaten da askotan, behin uartetik atera eta puntetatik kanpora arraunlariak referentzia itxaso zabalean galdu egiten du. Batez ere estriborrekoek, urrutian ikusten dute, Ulia Mendia eta Bagorrekoek ere bai. Eta patroiak, tarteka, esan egin behar den, minutu bat, 2 minutu, 3 minutu falta, ziago garako. Hora beratxoa GPS-aren datu sortarekin, baina hortxe dira, gure ontzitik, atamaranetik eta helikoterotik hartutako irudiekin erreferentzia jarraituko dugu. Eta bere aladoaz balizaren bila jaun Andreok. Minutu inguruan, beharko dute. Eta San Juanen tartea, handiagoa da orain Ibon. Bai, San Juan pixkanaka. Zelkatze estropadan ere, Miguel, kanpora, ikeragarri joan ziren. Gero barrura, etorri espero genuen maila. Hori da, denbora egun hortan, baino, gogoan izan aurten, barrurako poparian luze bikainak egin dituztela. Hemen helikoteroa kokatu zaigu, erreferentzia ona emateko. San Juan, Cabo, Portugalete, Donostiarra. Hori bat pala bai, GPS-ak zera dirazten digun, parean direla San Juan eta Cabo, Portu Laura, Donostiarrak 18. Zer ondo ikusten den hor balizetako, azpiko estruktura karratu hori. Oio, aurrekalareari, ikus dezagun, 9:25 San Juanek, Kabok bat gehiago, 9:26, Portugalete Laura 9:29, hor dira Donostiarra. Ea orain maniobra ostean, norabidea nolako hartzen duten, Donostiarrak, bai oraintxe 18 segundura, 9:43 Donostiarraren. San Juanek 9:25, Kabok 9:26, Portuk 9:29 esan bezala, Donostiarrak 9:43. Maniobra ostean orain San Juanek Kabori, 3, ontzi bat, Porturi, 2 traineru, 6 zazpi, Donostiarra 19ra, gaur ematen du oparian ere lanerako direla denak eta demoraldian zehar, argi dago San Juan ibili dela, baina Kabo ere bai. Bai. Kabo beti izan du bukaera ona. Hor uste dut, Ziabogan, San Juanek Kabori, Ziaboga hobea eman duela. Oan kontua da, norabideekin eta ea. Normalean, gaur bezala ura bera doanean, laugarren kale isla pare horretan eta korriente aldetik eta hobea izaten da. Baina ikusi dugunez, olatua iparretik bezala sartzen da, alegia pasai aldetik, segituen ikusiko dugu. Kabok orain, bentaja bat du. Nahi badu, estriborrera jotzeko aukera eta baborrera ere bai. San Juanek ez. San Juanek ezin bestean, edo zuzen, edo baborrera. Ezin du estriborrera jo. San Juanen maniobran segundutxo bat pasatxo Kabori, orain 2, baina hor dago tartea. Portugalete Laura zen, orain 6ra. Donostiarrak 18ra eta orain 20ra. Eta hemen norabideak aztertzeko pantalla eta maten du laugarrengoaren bila edo. Bai, hori da. Bai Portu eta bai Kabo, kale bat, estriborrera torriak, hori San Juanek ez dauka. Zabal entzuten duzu San Juan darren patroia. Oraindik ubera pasaz, Begira, metro bat bai ubera pasaz San Juan. Zeirudi dotorea. 37 palan, San Juan. Kabo ere usten ari da. Portugalete ere ez da gehiegi atzeratu. Ziabogan galdu nik uste dut Portugalete Ziabogako irteran, eta orain, orain hor ikeragarri luze egiten da, 12. minututik, 15 erdi, 16. arte, hor uartea eta pixka bat bizkaratu arte, maratoia bezala izaten da,
hor mutilek begiak itxi eta segi. Ahí va, Puka! Porturi buruzko erreferentzia eman du Ormazabalek San Juandarren ontzian, baina kabo dute aurkari. Hemen Galiziarrak Alfonso Díazen agindutara. Zeinen, nivelatuta dakarten markatu traineru. Ia balantzari gengar. Unantze, alegia batera jotzeko. Lau segundura ere igo da une batez, San Juandarren errenta ontzi bat, 3 segundu hor da, 3 traineru orain Porturi, Donostiarrak 26 segundura. Momentu kritiko hau Portugaletentza da, Ziaboan lau zituen galduak estropada buruarekin. 13 minutu lanean hasi direnetik. Taizea behera orain, ikusi. Indarri gabe. Behin uartean sartzen direnean asko aldatzen da. Psikologikoki gogorragoan egiten da. Estropada arrunt batean, 3. luzea litzateke, nekea pilatzen, eman eta hor iruditzen da, toki berdinean daudela. Puka! Puka! Ahí va! Ahí va! ¡Pásenlo de aquí! ¡Puka! ¡Puka! Haundi ikusi behar dugu, konsolazio txanda honetan San Juan eta Kabokoak oso aurkari gogorrak izaten dira azken metroietan. Eta hori bai, Kabok orain nolabait esateko badu aukera pixka bat mugitzeko eta momentuz gehiegi ere ez dira hurbildu estropada eremuaren erdikalde horretara igon. Hori da, baina gero badakigu uartetik barua badian olatua zabaldu egiten da abaniko bat bezala eta orduan izango du nahi badu. Patroiak askotan erabakiak hartzen ditu momentuan, traineruak zer eskatzen dion. Ia baborrea eskatzeak, segi baborrea, estriborrea eskatzeak, estriborrea. Hori izango du. Eta San Juanek izango duen zigorra edo kondena izango da, estriborrea eskatzen badio, ez duela aukera hori izango. Baina begira, Oraingoz asmatzen ari da. Bai. Bost, Kabori, 4-5, Porturi 10, minutu erdira Donostiarrak, 29 segundura zehazki. Igeldo azpian dira. Begira, Arroxak eta Korriak, 4 segundu bien artean. ¡Este cacho es el nuestro, ¡Atentos con 2! ¡Van! ¡Ahora! ¡Ahora! Oso estropada polita ikusten ari gara. Portugalete 11-ara, poliki segundutxo batzuk galtzen ari da Portu. Hori hemen Donostian, normala izaten da. Ziabogatik atera, 4 segunduko galerarekin, eta gero segunduak erori egiten dira. Eta begira Kabo, hor olatua bada, eta olatua gaina sartzen da baborretik. Alegia pasai aldetik. Eta horrek teorian eskatzen du, 4. kale aldera. Aukera hori badu Kaboko, amaiera hontan. Kabo bostera da, 6 izan da. Atzera geratu denean, 5-6 segundura, Porto 11-ara. ¡Vidal! ¡Ay! ¡Ay! Hemen Garma, karrilera utzian. Agirreko mazportaneketik, Manuel, Lizarran, Esperro ere bai, Peña, Gebarra ere bai. Donostiarrak 34 dira. San Juani eran jartzen ari zaio txanda, Beste minutu inguruan uarte inguruan izango dira, eta gaurko giroarekin eta hor espreina gotzeko aurretik izango dira. Gauzak asko aldatzen ez badira, San Juan darrek postu bat behintzat zailkapenan irabazteko aukera garbia dute. Portuk 19-11 egin zuen lehen jardunaldian, San Juanek 19-17 eta hortxe du San Juanek aukera zailkapenan postu bat hobetzeko. Eta Ormazabal, aurten berriro, traineru baten txopan ikusi dugun patroia, urtea egiten ari da mutila, Jon Ormazabal, bai jauna. Patroi veteranoa, urtetan eta lehorrean erundakoa. Eta Portu pixka bat errekuperatu da hori, Gibon. Bai. Garmak olaturen bat hartu du, arraunlariak aprobetxatu. GPS-aren gora bera horiek, nik uste dut adierazten dute hor, olatu koskorra, bai, badela. Olatu bajua, oso pikoa ere ez, eta horti, GPS-aren gora bera horiek. Bueno, hementxe dira, uartearen paretik akuariun aldera. Jaun Andreok, 17 minutura, 7 segundu San Juanek Kabori,
Portugalete bederatzira, Portugalete atzetik aurrera, nik uste Kabo baino gehiago asmatzen ari dela orain behar bada, norabidearekin. Hor normalean, ura bera doanean, jendea badia inguruan, jendea kuadrilak badia inguruan sartzen dira, korronte aldetik eta onure izaten duelako. Eta Portugalete nabarmen jonda laugarren kalera, Nik uste dut, 36 segundora. Begira, lau ez, 5. kaletik. Begira, nondik gari dire. Honei nahikoa esaten du, gero horrezko txandari begira ere. Bigarren posturako burruka, pentsatu dugune batez ligan beste askotan gertatu den bezala Kabok egingo zuela pausu bat gora, baina ez, Portugalete etorri da, Cabo da Cruzen parera, eta San Juan nagusi da Rentaderrarekin. ¡Esos vatios! ¡Ahí va 500 metros! ¡Campeones! ¡Ahí va Aitor! Batio eske hormaza ba. Orain tira beste lanik ez dute hemen. 40 palaterdian. Hor dira baia barrua. Indarra nahi du, indarra. Azken 500 metrotan zirela esan azuen. Orain 400. Zeharo 5. kalera etorriak guztiak, Oso ongi San Juan. Kontsolazio txanda irabaziko dute. Egun ederra, Pasaido Nibaneko arraunzale guztientza. Emakumeak banderaren jabe. Gizona kontsolazio txandan hemen erakustaldia emate. Eta denbora ere, oraindik pixka bat falta dute, baina zaindu beharrekoa, Denbora politak ikusiko ditugu gaur ere. Kabok orain berriro ontzi bat porturen aurretik. Zerbait badute barruan Galiziarra. Bai, eta noiz eta 5. kalean sartu direnean, Mira, guztiak nola doaz. Beran dutxo, berba da, Galiziarren norabide aldaketa. Gezia bezala, danak 5. kalera, eta 6. joan ezin dutelako. Alda San Juan, Kabo izango da 2. Portu 3. Donostiarrak 40. Pasa den azteko denbora, hobetuko du San Juanek. 10 gainera, postu bat irabaziko du, orduan 6 atzerago izan zirelako. Pasaido Nibane, bai! 19:30, behin-behineko denbora. Kabo, 6 segundura. Portugalete 9:00. 19:37, behin-behineko denbora Kabokoentzat. Eta 19:40 Portugaleterentzat. Eta hor dira donostiarrak. Azken txampan hauek ere. Ander Iriarteren agindutara. Hor dira donostiarrak. 20 minuturen bueltan. Donostiarrak. Horrekua ontzia badoa. Bai Donosti. 41 segundoko atzerapenarekin. 20:12. Donostiarren denbora. Behin-behineko denbora. 20 minutu eta 12. 19:30 jaun Andreok, hori da San Juan darren denbora. Estropada polita egin dute. Eta hor da Ormazabal patroia mutilak sorionduz. Emakumeak nagusi hemen Donostiako banderan, gizonezkoek irabazi dute kontsolazio txanda. Iragarkientzat tartetxo bat eta berehala jaun Andreok. Erabaki horra izango den ohorezko txanda. Lehen kaletik Hondarribia, 2. Bermeo, 3. Orio, 4. Kaiku. Zerdiok kolesterola 200 gora duela, lehenbaile jetxi beharruke. Zer egin? Egin zani bezala. Izan konfiantza Danakolen, nire gomendioa duk. Baina zergatik Danakol? Danakole funtzionatzen du. Euskadi lehena da. Kolesterola jaisteko
Ez dago elikagai eraginkorragorik. Ba, probatuko diat. Izan konfiantza danako lehen, gomendatuena da. Musika pilpilean. Bosch, abona zaitez. Mezu berri bat duzu. Kaixo honi naiz, biharra ninekin naiz? Etxera itzultzean, egin topo berriz ere kirolarekin. Polar pultsometroa, soilik 49,89 €. Forum Sport, lehena marka liderretako prezioan. Agur bero bat berriro ikusentzule zareten guztioi. Donostian gara, Donostiako 119. banderaren garailaren izena 20 minutu barru jakingo dugu, orezko txanda berehala hasiko da eta lehen kaletik Hondarribi, bigarrenetik Bermeurdaibai, hirugarrenetik Orio, laugarrenetik Kaiku. San Juanek irabazi du lehenengo txanda, San Juandarrekin da Sara Gandara, aurrera labur-labur. Garikoitz Tolosarekin gaude hemen, lehenengo eta behin zorionak, kontsolazio tanda irabazi duzu eta. Bai, eskerrik asko. Bueno, eta gainera, 5. toki horri eutxi diozuen? Bai, 5. toki eutxi dugu, Kriston estropa egin dugu, hasieratik ganataia, eta bueno, zeago gaineri itxik errentakin, eta bueltakoan gehiago errenta aumentu dugu, eta oso ondo dugu. Zer moduz ikusi duzu gaurko bigarren jardunaldia? Bueno, guk oso ondo behintzat. Beste baita oso fuerte gertu genitun, eta bueno, baina guk irabazi dugu, eta oso kontentu gure estropa egin dauna. Garikoitz esango zenik neskei? Bueno, zorionak neskei izango diet, osea, San Juango neska dira, eta bueno, merezi dute irabaztea, Kriston tempora egin dute, eta bueno, gaurko eguna ospatu dezatela oso ondo. Eta zeuek ere bai, eskerrik asko. Zuri. Hor da, San Juandarren posa, Jaun Andreok, orezko txandaziko da orain, ontziak ari dira prestatzen, lehen kaletik Hondarribia, bigarrenetik Bermeo, Hondarribia oraintxe da sartzen, Bermeo tarra pronto dira, hirugarren kaletik Orio, eta hauek ere, oraindikane bateltxoa helduta Irakoitz, hemendik zorionak Irakoitzi, beste bi haurtxo ekarri ditu mundura, bere emazteak eta berari familia osoari, zorionak eta bezarkada bat. Kilian eta Mike, zorionak alazneri, hemendik. Eta Kaiku laugarren kaletik. Laugarren kalean handira prest, Jose Luis Kortak prestatutako gizonak. Altxorre ederra du, Bermeurdaibaik. 10 segundu Kaikuri, 10 eta 54 eunen, Hondarribiri 11 eta 50, hori 19 eta 74. Baina, hemen asko dago jokoan. Erne? Aizerik ez, banderak begira. 2 kilometro. Bai, begira banderak. Hori da izaren abiadura orain. Argi gaur denborak ere. Hori joatzera godago. Ego ekialdetik une honetan aitzea. Hondarribia ere bai. Irtatzeko moduan dira. Hor non bai. Bandera txuria epaimaitik. Argi. Erne! Bai! Hasi da Jaun Andreok, orezko txanda. Gora berarik gabe doan dena. Hondarribi eta Bermeurdaibai branka aurretik sartu nahian. Segundutxu bat orain, Kaikuri eta hori jori. Lehen 15 segundutan gertatutakoa da hori. 18, 19, 20. Ez dago gora berarik. Baleko irtera da. Argi bai irterari, Bermeurdaibai duen altxor hori eustera eta errespetoa sartzera aurkariei, beste denak eraso bizian, Ibor. Hori da, eta beraiek ere bai, nik uste beraien defentsa eraso izango dela nabarmen, eta momentuz GPS-aren lehenbiziko datuan, horreneko postuan. Baita Hondarribiare, azken aldian oso irtera onak egiten ari da. Hemen Orbañanosen kuadrilla, Amunarriz patroilanetan, azken garailea hemen Hondarribia, joan zen urtean, gogoan izango duzu amaiera ura, tirabirak eta saltxak. 53 palan, Hondarribia eta gaur Mikelek azken aldian errepikatzen ari den kuadrilari beste aukera eman dio. Eta ikusten dugunez, hauek pestanatxoarekin, palka txikia, pestaina txikia, jarri du Hondarribiak. Lau traineroak segundu bakar batean, olimpiarrerako saio bat baliz bezala. Hondarribi, orain Bermeorekin batera branka aurretik duela. Hemen Salsamendiren kuadrilla, Aranberri patroilanetan, esana zuen,
mutilen batek gora beraren bat izan ezke orduan bai aldaketa, baina bestela etzela aldaketarik izango eta enteratzaile batek badaki. Hemen momentu hontan honenekin eta psikologikoki ere ongi babestutako gizonekin saiatu behar dela. Hori da ez du ezerra mugitu Jonek, hor 40 palaterrien oraindik, urdei bai, hauek ere pestaina txikiarekin, eta lehenbiziko pikale gontziak, irtera bikaina eman diote. Hemen Orillo. Orillo segundo batera doa, Hondarribi eta Bermeo buruan parean, Orio eta Kaiku orain bira. Pasaden aztean baino hobeto atera da Orio, eta hauek aldaketa bat egin dute. Unai Etxeberria sartu du, kontrankean Iñaki Elortza 3. tostara pasa estriborrean, eta Arkaitz Goñi lehorrean utzi du. Eta hauek ere, Mikel, begira nola daramaten, aurrean babeskoskorra. Lehenbiziko txandakok ez bezala, bilturrak eragiten du, hori askotan. Edo kontrarioari ikusi, palka txikia eta bada espadan. Neuk ere jarren goiat, esan. Hondarribi eta Bermeo, Orio bira, Kaiku 3 segundura. 2 minutu eta 40 segundu lanean hasi direnetik eta ontzi bateko errentarekin Hondarribi eta Bermeo. Hemen Kaiku, prestatzailea badakizue, formalki fitxan agertzen espada ere hori. Jose Luis Korta handia, patroi lanetan Zurinaga. 38 paladan, Kaiku, pasaden azteko kuadrilla berdinarekin, eta irtera honetan, 4 segundu eder galduta. Gero aurten poparian keragarrizkoak egin ditu, nik uste dut aukera izan dezakela, bizirik heltzen bada. Hondarribiren irteera hor da gogor, Hondarribi eta Bermeo, segundu bateko tartean biak. Eta orokorrean banderaren lehiari begira, gauzak Bermeotarrentzat hasierako 3 minutu hauetan oso ongi. Oso ondo, Hemen Hondarribia, goazen ama Guadalupeko atrainerura. Golpe batekin! Bat! Zi! Ba! Ba! Mete proesta! Sigue remando que va bien! Mica la parte! Equipo! Con Bermeo! 4 Orio, 4 Kaiku! Hori informazioa, ontzi barruan. Bermeorekin batera direla, ez aurretik direla, batera direla. Eta esan dio gero, Mikelek esan duela, traineru ondo ikusten duela, alegia Orbanen osek ondo ikusten duela, eta bestea, deigarria egiten zaitena, jendea zeinen itxile joaten da. Hor, palari begiratu eta arraunarekin hitz egin behar da. Hondarribia eta Bermeo Urdaibai. Kaiku errekuperatu da pixka bat 3 segundura orain. Itxaso Zabalean hor, Orillo Laura. Nik uste dut Kaikuk orain Itxaso Zabalera irtetzerakoan eta Orio gere bai, gero alde izango duen kale hori orain kontra izan du eta orain errekuperatu daitekela zerbait Kaiku. Hor dira dena. Orio bostera, hori da GPS-a markatzen diguna. Eta estropada dago hemen, bai horixe. Hondarribi momentu sortzak erakusten Bermeoko kodreinari. Baina Bermeo erantzuten, Hondarribia segundu bat bi joan da. Eta lehenbiziko luz, estropada arrun batean lehenbiziko luzea izango litzatekena, pasa dute. Ikusten dena da, Hondarribia eta Urdaibai elkarren oso gainean doazela. Ahora! Txanden arteko konparaketa, baina hori arrauntzale-zalentzat hemen burruka horrezko txandan hemen dago Jaun Andreok. Ikaragarria da hemen dagoen tentsioa eta leia, ordezkarien armailan ere bai, arreta ikaragarriarekin denak estropada jarraitzen. Bermeo, Hondarribi, Bermeo, Kaiku hor 3 jarri zaigu, eta Orillo 6. Bai, hori orain momentu txarra hori entzat, 6 segundu, momentu kritiko izaten da. Hor, helikopteroko iruditik ikusi duguna da, nabarmen, Bermeo nola eragin duen, baborrera. Lehen elkarren gainean joan dira, baborrera eragin dio, nabarmen. Begira nora joan diren, Urdaibai ia 0 kalera eta Hondarribia pentsan onda biltzan, Largo! Largo, babor! Guztiak estriborrera zeharo joan dira. Erabat. Hau da gauza hau. Hondarribi, Bermeo, Hondarribi. Orain balizaren bila, guztiak ez dituzten metro berdinak egingo.
Badazpadan berriro ekarriko dugu ikusentzule guztien gogora. Berme Urdaibaik Hondarribiri lehen jardunaldian sarturikoa. 11 terdi. 11 segundu terdi. Momentuz Bermeotarrentzat oso itxura hona du lehiak. Kontua ondo doa, bai. Ea ziaboga, eta ziabogan irtera. Eta Kaikuk ere hasieran galdu du, Mikel. 3-4 minutuan, baino orain beste abiaduran doa. Eta ni irutzen etortzeko kalerik txarrena ez duela bintzen. Itxaso zabalean, hortxe eusten ari da. Galdu duena, hasieran galdu du, baia. Hori bai, estropadatik kanpo ez dugu esango, baino buruarekin, Hondarribia eta Bermeorekin, ia 10 segundu galduta. Orain, talde eritxu behar. 2 minutu, balizara. Hondarribi, Bermeo, Hondarribi. Kaiku bostera hori jo 10era. Hemen bere ala lan erditara helduko gara. Eta momentuz bi ontzi garbi aurretik. Bermeo eta Hondarribia. Eta begira, Bermeo bera orain, atzetik ibilia da, eta orain tostaren bat aurretik jarria da. Uzut, Bermeok orain dituela 3-4 minutu oso garrantzitsuak, Batez ere ziaboako irtera hori, ziaboa eman da minutu terdi 2 minutu horiek. Ibon, beste gauza bat ere bai, Bermeok bigarren kalea, hori jo hirugarrena, eta hori jo 11 segundura dago. Eta maniobra eginda gero, hor mugimendua nahi bezala eta azkar egiteko moduan dira. Bai, jauna, konforme nago. Horio dagoeneko Bermeotarrekin 4 treneru galduta, eta horrek zer emango dio, askatasuna nahiera mugitzeko. Nahi badu baborrera barkatu Esturborrera joateko. Baborrera, Hondarribia izango duelako. Baina balitza gainean dira, Minutu azpitik izango dira balizan. Hortxe ditugu, Bermeo eta Hondarribi, Kaiku 7, hori jo 12, lehen luzea izateko eta baldintza hauetan, urrutitxo geratu dira, bi arraun elkarte hauek. Begira orantxe Bermeok Hondarribiri 2, lehen aldiz. Unerik onena, hau Bermeotarrentzat, ez zait iruditzen ziabogan arriskatuko dutenik. San Juanek aurreko txandan 9 eta 25 markatu du. Zuleika begira. Aranberrik oiu. Hor dira, urdinak. Bermeo Urdaibai. Seguru, Bermeo. 9 eta 16. Hondarribik 9 eta 18. Segundu eunenekoa baztertu eta segundu bat pasatxo. Kaikuk 9 eta 22. Eta Bermeok, Mikel, Horiok 9 eta 28. Ibon, horiok San Juan da Cabo baino 2-3 segundu gehiago. Bai, eta atzetik eta orain horiok komeriak izango ditu. Taldeari eutxi egin behar dio. Nioen orain eran estropada Bermeo hori jarri zaio. Begira, hor zezulo duen, nahi izan ezkero, no. Kaikuri 6. Uraparretan etorriko dira orain. Eta Kaiku zerbait egin nahi badu, orain asmatu beharra dute, Bai, baino posto atzetik eta pasaden azteko beste 10-15 segundu dira. Eta begira, Bermeotarrei oraindik asko falta da, baina dena aldeko dute, dena aldeko. Hau izango genuke, lehen jardunaldia gehi gaurko luzea, batuketa eginda. Begira, Bermeo, Hondarribi, Kaiku, Horio. Bermeok Hondarribiri 4 gehi 11. 15 segundu dituzte orain kudeatzeko. Asko. Bai. Asko. Orain Bermeok egin behar duena da, nire iritzi apalean, segi, orain arte bere horretan utzi minutuak pasatzen, mutilak isilik, bakoitza bere lanera, eta ez erraldatu ez. Patroiari obeditu, beste lanik ez. Horrek guztien da, movimentua badela, Tarteak nolabait egonkortu egin dira, Bermeok Hondarribiri 5 ere bai, Kaiku 7, orain Hondarribik nolabait lehen ikusi dugu Cabo, behar bada berandutxo aldatu duela eta orain ikusi beharko genuke nolako norabideak eta nolako posibilitatea dituzten. Bermeok Hondarribiri 5,
8 Kaikuri, Oriori 15. Nik uste dut Bermeotarrek gozatu egin behar dute, gozatu egin dute. Orio orain aurrez lehen txandan garaileak San Juanek markatutako denbora daka. Orio bai, Orio estriborrera jo du, Kaikuk ere bai. Baina begira, Hondarribiak eta Urdei bai, eutxe egiten dira. Chapas. Ahora, campeón. 5 segundu Bermeok Hondarribiri. Hemen dira, helikopterotik hartuta. Bermeotarra. Begira, harra onanguluak eta korputzak, Guztiek mutil bakarra ematen dute. Mutil bakoitzaren kopia. Hasi da gozatzen Gorka. Osek izango da saltzamendik. Irudi hauek ikusten dituenean gero ere bai. 6, 7. Hor dantzan, GPS. Argiz esan duen, az gaitezen gozatzen. Goizo. Ona, dena aldeko dute. Kaikuri adibidez, orain 8 bederatzi. Gehi 10. Lehendik. Hemen Hondarribi eta Kaikuren artean bigarren postuari begira burruka. Bigarren postuari begira izango da, sailkapen nagusiko bigarren postuari begira. 19 eta 13 eta 52 egin zuen Kaikuk, Hondarribik 19, 14 eta 48. Hor Hondarribia, Amunarriz, hor Ranpailure igota. Hor garbi ikusten da irudi honetan, igotzeko nola dituen bi eskalera maila bezala patroiak, Orain beko handoa. 6 minutu, Jaun Andreo, 6 minutuko lana. Eskura dute, Bermeotarrek Donostiako bandera. Bermeok Hondarribiri 7, Kaikuri 8 bederatzi, Oriori 17. Orio eta San Juanen artean, kontsolazio txandako garailaren artean, 4 segundu Orioren alde. Oriok 4. postu hori babestua luke hor. Barrier Polo, azpartan, Miguel Ruiz hanketik, beira Amunarriz, beira handoa, barkatu, Gorkaran berri, Ranpailure igoa, bere ohiko posturan. 8 segundu. Oso bideratuta dute hau. Hankazartzea hundirik ez bada, bandera Bermeora doa. Nik uste dut, Mikel, orain dipigarren kalean, begira, orzea aukera duen, nahi duen tokira joateko, eta pixkanaka hasiko dela Gorkaran berri, Bermeo, estriborrera erortzen. Orain ikusgai, Hondarribia eta Kaikuren arteko lehia hori. Pentsa nora joan diren, Kaiku eta Orio. 5. kale, 6. ez dute aparte. Uartearen bila. Hauek hartu duten norabidea da, nolabait lehen txandako partaideek erakutsitakoa. Hori da. Eta alderantziz, Bermeotarrek badespadan edo. Segi horretan. Eutsi hor, ondo goaz. Dena alde daukagu, zergatik aldatu behar dugu. Aurkaria hemen dugu. Lehen kalean. Eta Hondarribiak ere, eta honetan badakigu, maisu direla, estropada eremuaren irakurketak egiten, lehenbiziko kaldeari eutxe egiten die, Bermeok Hondarribiri 9, Kaikuri 10, Oriori 19. Orio eta San Juanen artean, 8 segundu Oriotarren alde. Pentsa nondi datozen. Toaz, Kaiku eta Orio. Maniobra hau, ura bera doanean, orain bezala, normal zamarra izaten da. Uartearen babes hori bilatzea edo zulo hori bilatzea. Atrás, ¿qué tenés que mirar ahí, hombre? Me cago en Dios. Eta Bermeotarrak ongi eusten. Aurreko jardunaldiko abantaila gutxi balitz, orain lortu dutena, eta hau irabazteko beste modu bada gainera. 2 jardunaldietan, ni nau nagusi, ni aurretik. Hemen okerra ikeragarria barko luke, Bermeok ez irabazteko. Espaldi entzun dugu, Gorkaran berri, gaurko zatzeko guna dela. Hemen Hondarribia. A muerte con 1 hora hasta adentro. 7 segundura, pixka bat urbilduta Hondarribiarra. Olatua, aprobetxatu nahi du, Amunarrize. Esta taula! Lehen Kaiku izan du gainean, Orain, tartea zabaldu dio. Ontzitxo bat, 2 segundu. Orio 19. La madre que os parió! ¡Sigue largo! Aran berriari da ospakizunekin, mutilak gehiago motibatzeko. ¡Vamos con esta!
Hortxe dira, uartearen parean. Begira, Kaiku eta Orio nondi datozen. Arkaitzetara joan da. 15 metrotara, Arkaitzak. Baina errenta beti hor da. Herria zaiziok, esaten dio Zabalari, kapitainari bere patroia. Festetan gainera, orain lanak bukatu behar. Gozatu beste lanik ez orain. Gozatu beste lanik ez. Zazpigarren minuturagoaz, Jaun Andreo. Hondarribi urbildu da pixka bat, zeira. Kaiku ere bai, sortzira. Orillo 19. Orillo San Juan baino, 11 segundu bizkorra. Gaur argi denborakin, Orain argi. Bermeo, San Juan baino 28 segundo azkarrago dabil. 19 minuturen bueltan ibiliko da gaur ere. Bermeo. Bi egunetako marka dantzan dago, Jaun Andreu. Ahí lo tienes. Bandera. Ea ba. Bandera. Bandera. Emeretzi 10:33 bera baldin bada, Bermeo bi egunetako marka hobetu egingo du. Ahí estás, campeón. Uste dut, 6 segundu, 19 minuturen bueltan ibiliko dira. Horri ibiliko dira, aurreko jardunaldiko denboraren buelta. Final. Final. Bermeo Urdaibai, Jaun Andreo. Final. Hemen dela, banderaren bila. 2010 eta 2011an garaile izan ziren. 2014an ere hori errepikatzea dute helburu. Eskura dute bandera, Jaun Andreo. Lehen jardunaldian errenta ona, 10 segundu Kaikuri, 11 Hondarribiri, hori 19. Eta gaur, horrezko txandan 7 Hondarribiri, 9 Kaikuri, 18 hori. Begira korta, Hau ia errituala izaten da. Baian, mutil bakoitzaren izena errepikatzea. ¡Aupa, Nanue! ¡Guazen Chila! ¡Aupa, Poli! Y sí, vámonos. Horda Bermeo! Tremenda, chapas! 20 más! Bermeo tarrak nagusi! Hondarribia orain gurutzatzen. Urbildu da, baina errenta badute eta lehendikan ere Hondarribiri 11 segundu terdi. Horda Bermeo! Hondarribi eta Kaikuren artean begira, Hondarribi 6, Kaiku 9, horrek esan nahi du, bigarren postua Hondarribik hartuko lukela Kaikuren aurretik 2 egunetako denborata. Begira Hondarribiaren maniobra, Erne Markekin, Urdaibai! Horda Goian Castroren marka 19-0 bat. Joan zen igandeko hobetu egin dute, 2 egunetako marka berria Bermeotarrena da. Hondarribi 5 dira, Kaiku 10. 5 eta 33 Hondarribi. 5 zango dugu, Kaiku 10. Horda Orio, bai Orio, 19. Garaipen ikaragarria Bermeotarrena gaur ere, eta hor da historiarako kronoa. 19-0 lehen jardunaldian, 19-0 bat orain, eta bikaina benetan hori, Jaun Andreo. Hondarribiri 5 eta 31, Kaikuri 9 eta 88, hori 19, gero San Juan, Cabo, Portu eta Donostiarra. Bermeotarren posa hortxe da, hasi eta bukatu, masulan handia egin dute gaurko honetan Bermeotarre. Ikaragarrizko estropada egin dute, eta garaipen borobila lortu dute gaurko honetan. Eta berehala izango da hemen gurekin Agustin Aramuru jauna, Bermeotarren presidentea. Posaren poses, Agustín, enhorabuena, menuda exhibición hoy en esta jornada definitiva. Bueno, hemos estado cerquita, ¿no?, de conseguir el récord, pero bueno. Bueno, tienes el récord de las 2 jornadas, si sumas el 19-02 y el 19-01, ahí hay un dato para la historia. Sí, el largo hemos batido el récord también, y bueno, no ha podido ser, pero muy contentos. Ha sido una regata muy seria, sólida, de principio a fin, sin poner en riesgo la bandera y repitiendo el gran trabajo de la primera jornada, ¿verdad, Agustín? Yo creo que sí, ha estado bien trabajada la tanda de hoy. Los chavales lo han hecho fenomenal, John también, les he explicado lo que tenían que hacer, creo que han hecho lo que ha pedido el entrenador y ahí está. Tiene un sabor especial esta victoria para vuestro club, ¿verdad? Y para el pueblo de Bermeo. Pues sí,
porque los comentarios vendrán después. Hoy vamos a dedicarnos a festejar. El pueblo hoy a las 8:30 estará a recibirnos y hoy es día de festejar. Ya vendrá entre semana quienes hablen por ahí, los dos callaos, festejar, que hoy es lo que toca en Bermeo. Ha sido una exhibición además doble. Ganar de esta manera yo creo que tiene un plus, ¿verdad? Con una victoria en las 2 jornadas. A ver, si yo te digo un plus, sí, y estábamos convencidos que íbamos a ganar también hoy. Lo que pasa que decirlo antes era igual nos hubiese llamado vivainos, ¿no? Pero bueno, hoy ahí está. Yo creo que esto es para enmarcar. Esto quedará en la historia del remo. Si somos lo que ha hecho este año Bermeo, es muy difícil que se vuelva a conseguir en poco tiempo, porque no solamente hemos ganado la Triple Corona, la Triple Corona también en trainerillas, 4 banderas, sacar 170 puntos en la CT. Yo creo que es para enmarcar y para pasar a los libros. Bueno, y una llamada al pueblo, ¿verdad? Recibimiento esta noche en Bermeo. A las 8:30, todos en Alamera, que ahí llegarán los campeones. Estupendo, sorionak, zuri eta herriari, eskerrik asko. Eskerrik asko. Hor da beraz, Agustin Aranburu jaunak esandakoa, denborak errepasatuko ditugu, 19-0 Bermeok, Hondarribiak 19-0-6. Hauek epaimaiko denbora zehatzak dira, Kaikuk 19 eta 11, Oriok 19 eta 21, San Juanek 5. tokia, 6. Kabo, 7. Portugalete, 8. Donostiarra, eta 2 egunetako denbora kontuan hartzen badugu, 28-0-4. 28-0-4. Historikoa jaun Andreok. Marka hau 2006an Castrok lortu zuen 28 eta 13. Orain Bermeok 28-0-4. Hondarribia 2. 28 eta 21, 16 segundura. Kaikuk 28 eta 25, 20 segundura. Orio 4. 28-ra. San Juan minutu bat eta 3 segundura. 6. Portu, 7. Cabo da Cruz, 8. Donostiarrak. Hasi eta buka garaipen handia lortu dute gaurko honetan Bermeotarrek, eta Bermeotarren aurkari zorrotzena hemen 2. jardunaldian Hondarribia izan da. Hementxe dugu Frantxis González Etxabarri, saiatu zarete gogotik, nolako sensazioak dituzu orain? Bueno, sensazio oso onak, ezin izan dugu irabazi, baina bueno, nik uste estropada bikaina egin dugula, horre utzi dugu lehenengo luzean beraiekin batera, kostatu zaie berari eta ikusi dugu zer nolako denbora egin behar izan duten irabazteko. Guk ere oso denbora bikaina egin dugu eta pozik egoteko modukoa. Egia esan, gaur itsasoaren baldintza hauekin zaila zen buelta ematea egoerari, ez da, Frantxis, errenta handia zuten zuekiko 11 segundu terdi. Bai, egoera honetan oso zaila da, nahiko parekatuak ibili gara denboraldi guztian eta itsaso honekin zaila zen diferentzio hori kentzen, baina bueno, ikusi dugu gainera beraiek oso ondo daudela, oso estropada bikaina egin dutela ere, eta bueno, zoriondu behar ditugu. Eta zuen denboraldia ere bikaina hemen 2. azken sailkapenean, eta hortxe duzue San Miguel Liga ere eskura. Bai, horixe da, gaur postu bat aurreratza lortu dugu, 2. postua Kontxan oso horrezko postua da, eta bueno, berriz liga murgildu beharko gara, pixka bat hortan zentratu, ea ondo errematatzen dugun eta liga etxera eramaten dugun. Ederki, eskerrik asko, zorionak Hondarribiri baita. Eskerrik asko. Frantxis González Etxabarriren azalpenak, giro bikaina hemen, protagonista gehiago, kai aldean pentsatzen dut festa ikaragarria ere bizi izango dela gaurko honetan, eta protagonistak uretan baita ere, aurrera Zaragandara. Bai, hemen gaude Gorka Aranberrirekin, lehenengo eta zorionak. Eskerrik asko. Bueno, 19-0, ase marka, 2. jardunaldirako, Hortako ginen prepatuta, ematezun hasieran goizen kondizio getziala oso onak izango marka azatzeko, baina azkeneko momentuan aurrengotan daukatu eta baizia pixka bajatu induela irutu zait eta untzila, itxas eremua pixkat baretzen dela irutzen. Elkarri besarkatzen, jakina, posez gainezka, gaur gainera herrian harrera, egun borobila. Bai, borobila. Bagenik egun gure eskuzeola, 10 segundu berrentak etorri gara, baina horrekin astuta ataka garra honen, tanda irabaztea eta alaxe izan da. Aste barrun oso zentzazio honak izan dira,
luze juntzaigu, baina egun aliatuenen ez teu fallatu eta demostratu dugunenak izan gara aurten. Bermeoren historian, 3. Kontxako bandera, hau nola ospatzen da? Bueno, bain, portu bajun, eta bandera ematen maigu astindu, eta gero afizioekin ospatu behar dugu. Afizioak asko mereziu, bai arraula jabeak, pasauen urtegatikan, eta bai afizioak mereziu danon artean hau bandera ospatzea. 8:30 gaur Harrera herrian, sekulako jendetza espero da, ezta? Bai, pentsatze festak eta diala, eta jendia amarratu euskatorria gaina gaur, eta nik uste eta arratzalden ambiente politean gola Bermeon eta nahi duna gurretziak gara. Sorte honez eskerrik asko eta gozatu. Bai, beste gauza bat esan nahi dut. Jende asko bao, bandera hau dedikatu nahiko nilokena, baina bado pertsona bat estropadata etortzestana, eta bakit estropadanak inork ez bezala segitzeitula eta bandera hau behi dedikatu nahi jot. Amona, bandera osutzako da. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bandera berezia, Aranberrik hemen garaipena, ez du inoiz astuko, eta hor da gaurko eskaintza. Eta hemen txedugu Pedro Mari Abando, Kaikutarren ordezkaria. Bueno, Pedro Mari, eguerdion, azkenean demora guztia batuta, 3. Tokian, saiatu zarete, baina baldintzak gaur estropada hankaz gora jartzeko berbada ez ziren egokienak eta errenta ederki kudeatu du Bermeo, kudeatu ez, gainera 2 egunetako marka ere lortu du. Bai, egitea, ez da, lehenengo eta behin zorion dinberdega, pasan domekan eta gaur, eta gu gure partetik, ikusirik lehenengo luzian ja, 4 segundu atzetik indua zela, borroka bakarra izan da, hor 2. postua eutzitzen. Azkeneko momentu Hondarribi txampa berezi behin dola, eta besterik ez zorion du ingareile gizonezkoa, eta baita, baskue bere bai, Zaguandarrei, eta besterik ez, horien du gure motilak, eta nola ez, Sestaotik etorri girezen 15 autobus, eta partikularren, besterik ez. Ederki, eskerrik asko eta zorionak kirolegez hartzeagaitik hemen gertatuteko. Mila esker. Bale, eskerrik asko. Abando jaunaren azalpena, kai aldean Xabiran dueza, aurrera lankide. Bai, hemen gurekin Jon Ormazabal, San Juango patroia, San Juan darrentzat gaur Jon, egun politia, alde batetik ikusten ditugu neskak bandera astintzen oraindik, eta zuek ere helburua lortu dezute, hau da, txanda irabazi eta 5. Bai, mendik lehenbizi lehenengo gauza zoriontzuk neskai, eta bueno, gortzara zehatea geha, aber txanda irabazi genuen, eta ere bazi dugu, eta bueno, behintzat diferentzia Portugaleteri atea dugu, eta bueno, konten. Zu pertsonalki demora asko pasa dizu Lehorrean, eta aurten bueltatzeko valorazio politia, ez? Bai ligan eta giro bizitzea berri zaion. Egia esan, bai, da, benetazko izogarria, honea iritsi 18 urte eta geho, eta bueno, hau ikusita, eta ez daka, ititzit, eske pasada bat. Eta zalei dagokionez ere, orain une honetan, Kaia Arroxaz. Bai, aspaldiko partez, baina, bueno, azkenian lortu dugu hau denon artian lortzia, Arroxaz jantzia, eta, bueno, konten denok. Zorionak, esker. Bai, esker. Ormazabal, patroia handi bat, San Juan darren arraun luzearekin. Eta hemen Arostegi jaunare hemen txedugu, Oriotarren ordezkaria, lehen ere hitz egin dugu emakumeen lana baloratzeko. Orain gizonezkoena, azkenean sailkapenean 4. Lehen luzea ikusita, igual keska puntu bat ere izan duzu, baina 2. luzean zabaldu duzu etartea, San Juan 5. Nolako balorazioa zuek aurtengo edizioari buruz? Bueno, valorazioa nik uste bigandek ikusita azken postuak oso finkauta gatu dela, Bermeo honena izan da dudik gabe, eta bai Hondarribia eta bai Kaiku 2 egunetan gu baino askarrago ibili dira, eta, bueno, nik uste merezitako postua lortu deula, alde horretatik zorionak eman, batez ere Bermeoi eta gure aurretik ibili dian da nahi. Eta bai, zuk esatezu bezala, hori, momentu baten San Juanekin ebildurtu geha, baina ez, nik uste 2 egunetan mutilak asko sufritu dela estropadan, 2etan atzetik hasi, eta alare nik uste meritu handiko estropada indutela 2 egunetan, batez ere hori, sufritzen jundialako eta eutzi, eta gaur ere nik buelta eta gero, bueno, pixka bildurtu naiz berakada egingo dute genuen, da, bueno, behintzat hor sufrituz eta kasta botaz hor mantendu. Ofizioa dago. Bai, ofizioa eta grina eta kasta eta hor mantentzen jakin dute azkeneko momentu arte behintzat, ba hori, gehiagi ez galtzeko. Bueno, eta orain datorren asteburuari begira, Hondarribik eskura du liga, baina zuek hortxe zaudete, eta Oriotarren zena burrukalaria da eta garailea. Saiatuko zarete?
Bai, bueno, nik uste liga erabakita dagoela, gu bi egunetan irabazitare Hondarribik bosgarren egin beharko luke media bezala, eta ez dut uste Hondarribik ezer oparituko dunik. Baina, bueno, gu gure lana alik eta hoberen egitea jungo geha. Ez da berdina, nik uste dut liga guztian hor burrukan ibili geha, eta ondo bukatza ere polita izango litzake demoraldiari begira, eta gu hurrengo astean, bintzat bandera bat lortzeko ahaleginak itea jun behar dugu. Oso ondo, eskerrik asko Iñaki. Bueno, nahi nuke pixka bat esker hona dirazi klutikan irakoitzei. Azkeneko asteak ez dira bat erresak izan betzako, entrenatzetik ospitaletik estropa eta ibili behar izan du, eta nik uste klubakiko eta horiokiko izugarrizko konpromisua erakutsi dula, eta horregatik esker hona dirazi nahi behai, eta hoen momentuan zorionak bai behai eta bai alazne bere maztiai. Oso ondo, esana dago, eskerrik asko. Venga, eskerrik asko zuei. Arostegi jaunaren azalpenak, hor da hori jo, gaur zelkapenean laugarren emakumeetan eta laugarren baita ere gizonezkoetan aurtengo edizioak emandakoa horixe da. Eta bandera bila pozik joango dira bermeotarrak, erakustaldia eman dute Ibon Gaztañazpi, 2 egunetan nagusitu dira, herria festetan, zapitxoa, ipini eta hortxe dira. Nolako posa unkiturik ikusi dugu, Aranberri patroia eta orain bizi izango duten festa ere ikaragarria izango. Bai, begira, dagoeneko jarri dute, bermeotarren zapi karakteristiko hori, eta estropada, batera itzakiarik gabekoa, Hondarribiaren irterako horri eutxe egin dio Bermeok, eta gero barruak gozatu egin dute, eta zorionak eman besterik ez, eta gaurko egunak gozatu izatela, kirolari askoren ametsa baita. Kaian protagonistekin Xabier Andueza, aurrera Xabier Okerrespanago, Hondarribiaren prestatzailearekin aurrera. Mikel Orbañanos, bueno, estropada leia politia ikusi dugu, baina azkenean bai gaur ere aurretik eta nagusi. Bai, hala da, lehenik eta behin zorionak, 2014ko Kontxako edizioko urdaibai txapeldun batei, merezimendu osoz gainera, eta gu oso pozik, pentsatuta gendula egin deulako, ez? Bagenekin bandera etzagola erresa, aurkariko gorra gendulako aldamenen, baina esan da bezala udalako maila erakutsi dugu gaurre, naundila, mutila hauekin duena, aurtengo termoaldian, Kontxako edizio honetan, begiratu besteik ez dago indituen denborak inda, Hondarribi bertan hasitako arnolari asko barrun, eta hori oso pozgarria gutzako. Hori esan behar nahizun, zuen lana denborak ikusita bikaina izan da, bi gandetan, baina Urdaibaik egin duena ikaragarria, 2 jarduneritako errekorra uste dut 9 segundutan jetxi duela. Bai, hala da, eta, gaina gaur egungo arraunakin sinesmen handia dut, eta ni badekit gauzak nola iten nahi gehan orokorren, eta alde hortatik zoriona berriz ere Urdaibai, eta bereziki baitare, nire gure mutilai, berentan oso lan handia egin duelako Kontxako estropada honetan. Kontxako estropadan, azkenean bigarren postuan Hondarribia, ligari dagokionez oraindik geratzen da, baina ia dena alde duzu irabazteko. Bai, gauza okerrik ez baldimada behintzat, jarraitu behar dugu gehone maila ematen, beste 2 estropada horretan, eta hori ala baldimada, gure eskure izango litzake ez. Baina, jarraituko dugu gauzak ondo egiten, eta ala baldimada ospatuko dugu urte bukenan, aurten indeun denboraldi bikaina hau. Eskerrik asko, Mikel. Venga, zuei. Orbañanos jaunaren azalpenak, hor dira Hondarribiarrak, eta poliki-poliki dendenak hortxe izango dira, ontzia lehorreratzen, Kaiku ere hortxe da prest, eta bermeotarrakin bitartean banderaren bila. Ze denborak, Ibon, 28-0-4, kuadrilla handi bat behar da horretarako, 2 estropada eder egin, naturak laguntzea, dena behar da. Bai, dena behar da. Hori tokatu zaie, eta nik uste dut gainera pasaden astean estropada, hortxe izan dutela errekorra, etzien lagundu nik uste dut gaur kondizio hobea izan direla, eta ipatu nahi duke Hondarribiak ere 19-0 egin duela ligan borrokan egon den talde bat. Ederki, berehala izango dira, agintarien ontzian kirolariak protagonistak, hortxe da alkate jauna ere Sara Gandararekin aurrera. Bai, Juan Carlos Itagirre daukatemen aldamenean, laster iritsiko dira arraunlariak, bien bitarten aprobetxatu dugu berarekin hitz egiteko, egun zoragarria, Kontxako benetan bandera polita gaurkoa ere bai. Bai, polita bandera, eta nik uste Donostiaentzako hau kirola baino gehiago dala, nik uste egun honetan Donostia benetan kolorez jazten dela, eta hemen oten den girua zaila dela munduan aurkitzea horrelakoik, bai, benetan polita gaurkoa.
Carlos, gaur ez da esusterik izan, Bermeo nagusitu da, Bermeo nagusitu zen lehen jardunaldian, dana ondo joan da? Bai, hombre, iaskoa nahiko tristia izan zen, eta nik uste horrela gauzak ondoi joaztenean hobeto, honenak irabazi dute noski, eta zorionak, bai neskei, pasaikoei, eta bai urdeibeikoei noski. Eskerrik asko, utziko zaituzte gorain bandera eman behar duzula eta, mila esker. Azuei eta nahi zuen arte. Izagirre jaunaren azalpenak eta berehala alkatearen eskutik hartuko dute Donostiako bandera bermeotarrek. Begira nolako ontzi festa dagoen hemen Donostian baian, eta egia esan gaur bermeotarrek lortu duten garaipena, historiarako garaipena izango da Ibon Gaztañazpi. Gaur irabazi dute, baina lehenengo pausu erraldoia joan zen igandean eman zuten. Eta gero, oraintxe esan duguna, ez dena behar da, horrelako marka bat lortzeko, behar duzu kuadrilla eder bat, entrenatzaile on bat, psikologikoki ongi prestatutako mutilak, itxasoak laguntzea, gero patroia, jakina, ongi kudeatzea hori dana, herriaren laguntza, dena behar da, eta gainera nik esango nuke aurten, aurkarien maila onak ere, oraindik distira gehiago emango diola bermeotarren garaipenari eta markari. Bai, pentsa, Hondarribia batek 19-0 egin du, eta horrek izango ez du. Begira, Kaikuk 19-11 eta Oriok 19-21. Zenbat urtetan izan da 19-23 marka? Pentsa, eta gaurko egunen Oriok 19-21 egin du, eta ematen du, beste munduko estropadarik ez zuela egin. Eta bermeotarren inguruan esan, Miguel, zuk aipatu dituzun, eragile horiek guzti bai, eta nik beste bat ere bai nabarmenduko nahi nuke, gaur eguneko arraunketa moderno honetan. Ekainean azten da liga, iruila bete da, hemen lehiatzen direnak, eta asmatu behar da, irailean ondo asmatzen. Eta nik, Jon Saltzamendiri aitortzen dizkiodan merituen artean, bat hori nabarmenduko nuke. 2 urteetan, taldearen mailik onena, irailean eta kontxan lortu du. Eta aldez aurretik, garaipen sorta ederra lortuta gero, txapelketetan nagusi izan dira, ligako garaipenak ere hor daude, naiz eta zigorraren eraginez, goiko postuetatik kanpo geratu, eta adibidez, datorren igandea, larumatean, marka ez direla Bermeon, etxeko estropadan arituko, eta azken momentura arte ez dute saiestu play-offa, baina argi dago, helburu zehatzekin, eta ongi markatutako bidetik joan direla bermeotarrak, eta zoriondu behar ditugu, eta hortxe da, Saltzamendi jaunak prestatzaile bezala egindako lana, are eta gehiago kuadrillak bizi izan dituen azken urte hauek ikusita. Hau da, berak kluba nola hartu zuen eta nola bizi izan dituzten momentu hauek. Hor hori jotarak ere kaian, eta arduradunen ontzian, Sara Gandara diputatu nagusiarekin. Bai, Martin Garitanorekin gaude, eguerdion, atxaldeon. Eguerdion. Bai, zenbauzko estropada ikusi duzu? Oso polita ez da, nik uste markatuta bazetorrela Urdaibaik zeukan diferentziarekin, baina oso estropada politxa, oso giro honean, eta nik uste, posik egoteko moduko giroan gaudela, ez da, Euskaldun batek irabazi dau, igaz ez zuen irabazi, bakigu ze gertatu zen, nik uste dute mundu guztia posik dagoela. Lehendabiziko jardunaldian Bermeok markatu zuen denborarik onena, bigarrenean ere bai, baina nesken estropada bai egon dela oso irekia, ez da? Oso irekia, nik esan behar dute pixkat pena baduka dela Ibaikan nahi nuelako irabaztea, baina oso polita izan da neskena ere, eta gero eta indar gehiago hartzen ari du nesken estropada eta hori importantea da ere. Eskerrik asko, Martin Garitano gurean izategatik. Baina zuei ere. Gipuzkoako diputatu nagusiaren hitzak hor dira bermeotarrak. Azenolako festa izango den gaur Bermeoko herrian. Banderaren bila joango dira. Agintarien ontzire igoko dira. Eta hor jasoko dute eta hortik astinduko dute bandera. Eta begira nola diren Bermeoko arraunlariak, nekeak alde batetara utzi eta begira nola diren. Berehala bandera bila, goazen orain Kaikutarren patroiarekin. Aurrera Xabier Andueza. Bai, hemen da Asier Zurinaga. Bueno, Asier, estamos viendo la fiesta de Urdaibai, que va a ir a por la bandera. Me decías que hoy habéis hecho vuestro trabajo bien, que habéis incluso mejorado el tiempo de la semana pasada. Lo que pasa que hay otros que andan. Mira qué tiempos hemos hecho todos, ¿no? Nosotros estamos contentos con el trabajo que hemos hecho. Veníamos con la intención de dar guerra
Y bueno, estamos satisfechos con la regata. Luego la veremos y siempre dices, puedo rascar aquí, lo de siempre, nunca te conformas. Pero estamos bastante contentos con la regata que hemos hecho. ¿Cómo se ha vivido desde dentro la regata? Quiero decir que ya desde muy pronto parecía que Hondarribia y Bermeo estaban por delante. Aguantar. Sí, ha sido una sensación extraña. Estábamos como muy solos allí por la 4, ¿no? Yo creo que las 3 traineras, Hondarribia iba por la 1, pero yo creo que ha parecido desde dentro que Urdaibai y Orios iban para allí y estábamos como muy solos allí. Parecía que estábamos haciendo una contrarreloj. Pero bueno, no nos hemos venido abajo, hemos seguido luchando. Y yo felicito a los remeros porque creo que han hecho una semana muy buena. Eskerrik asko, Asier. Zuei. Asier, Zurinagaren azalpenak, datua begiratzen ari ginen, denborak konparatzen, Portugaletek izan ezik, hola azkar begiratu dut, baina beste 7 arraun elkarteek lehen jardunaldiko denbora hobetu egin dute. Bermeok 19-0 egin zuen, gaur 19-0 bat. Hondarribik 19-14 igandean, gaur 19-06. Kaikuk 19-13, 19-11 gaur. Oriok 19-22, gaur 19-21. San Juanek 19-27, 19-30 gaurko honetan. Kabok 19-19 gaur 2 segundu gutxiago. Portugaletek 19-30 aurrekoan, gaur 19-40. Donostiarrek 20-30 gaur 20-12. Nolako ondorio atera behar da hortik Ibor? Bueno, nik uste dut bat, bintzat, gaur giroa pasaden azteko baino hobea izan dela, eta gaur nik uste dut bigarren txandan aritu direnek, ize gutxiago izan dutela, beste baino, eta bestetik, Portugaleta aipatu du, bera izan da denbora hobetu ez duen bakarra, ondorioa da, ez duela estropadarik egin, urte osoan zehar ikusi dugu, Portugalete irregular bat, eta nik uste dut kontxako edizio honetan, bi egunabetan pixka bat hori izan dela, Portugaleteren denboraldiaren isla hori izan da. Bai, ematen du nahi duela, baina egin behar denean, bai, ez du asmatzen edo huts egiten du. Eta San Juanek postu hori jan egin dio, gaur konsolazio txanda irabazi du, San Juanek guztira 29-08, Portugaletek 29-11, Kabok 29 eta 16, eta Irakoitz Etxeberriarekin, Oriotarren patroiarekin, hor inguruan berehala izango da Xabier Andueza, eta Laister itzaskatu Xabier, bien bitartean bermeotarrak ari dira poliki gora hurbiltzen, ontzira igotzen, eta azenolako momentua bizi izango duten, eta guztiek gogoan izango dute gainera, begira nor den hor, Zabalondo jauna, presidente postua utzi zuen gizona, Urdaibai ausia hor dago, epaitegitan, luze joango da gainera hori epaitegi orokorrean, epaitegi arruntean, Kirol epaitegia ere pasa dute etxean, beraiek San Miguel Ligan, hor dago zigorra 95 puntukoa, eta hala ere, hortaz aparte, joan zen urteko iskanbilak gogoan dituzte, eta momentu hori ere, noski bereziki gozatuko dute gaurko honetan, eta hortxe doa, Aranberri, poliki, badua gora, haze poza izango duen honek bandera astintzerakoan, ikusi nolako dantzagiroa, nolako festa, arduraduren ontzian hor, Bermeotarre! Ordezko guztiak ere bai, ke dira. Ojede ikusi dugu, Salvador ere bai, Fernández de la Cuadra, Peña eta Aztelarra, David Alfaia. 2010an da 2011an irabazi zuten, polemika beti dantzan hor, 2014an orain garaipena Urdaibaik eta historiarako markarekin. Begira, hortxe ontziarekin elkarrizketa batzuk bai, guk portuan orain labur, goazen Irakoitz Etxeberria soriontzera, eta ea nolako balorazio egiten digun estropadari buruz Xabier Andueza. Bai, azkar, Irakoitz, lehenengo ostegunean aita izan zine, biskik, dena ondo etxean? Dena ondo. Zorionak, gaur nola izan da estropada zuentzako, azkenean laugarren? Bueno, estropada gorra, ez? Genekien gaurko eguna oso. Markatu momentu bat, bandera astintzen ikusten ari gara, orantxe jarraituko dugu Irakoitz. Ederki hortxe da, Gorka Aranberri, ematen zuen pixka bat luzatuko zela ekitaldia, baina hortxe dira bermeotarrak banderarekin, garaipen handia da hau, eta gozatuko dute bermeotarrek momentu hau. Banaka honentzat ere zer den. Askoitiko zemea. Apala Askoitiarra etorri, postua
hartu postuaren jabe. Horrako treneru batean, horrako maila duen batean. Javi Polo. Eta hemen badira lehendikan, begira Polo, nolako ibilbide luzea. Ia zetzuen arraunik egin, azken urtea Orion, 2012an. Bai, baina hone badaki hemen, garaipen handia lortzea zer den, eta nolako lanak, hortarekin ere, eta, bueno, ibilbide luzeko arraunlaria. Mañaz ere bai. Bai. Valentziarra, okerrez panagoa, Miguel? Mañaz, ondo ikusi. Mañaz iruditu zaik. Mañaz, behar bada, horrentzat ere ikaragarria. Jose Manuel Francisco, eraman zuen Bermeora. Valentzia digo okerrez panagoa, ezta? Bai. Mediterraneo aldetik etorritako gizona. Eta banaka arraunlari guztientzat momentu paregabea da hau. Eta hortxe dira, bandera astintzen. Txapa Zelortegi. Bai, bandera ere. Ez dugu izango bandera astindu gabe. Fernando Ruga da hori. Galiziarra, Komodina, veteranoa, bate daki. Berriro horri izango den, ez da, Igon. Bueno, auskalo, aurten kanponen edexetetan geratua Miguel Ruiz, baborrankekoa. 2009ko Kaiku Galaktiko hartan ere anketik airitutakoa. Astilleron ere bai. Hori da. Hame, Zulaika ere. Zulaika, Debako semea. Lankideak Mikel Ojeda daukat hemen, Ciudad San Sebastián ontzian. Mikel, zorionak. Eskerrik asko, bai. Bueno, haze nolako estropada, lehendabiziko jardunaldian garaipen askuratu eta gaur garaipenare bai, eta gainera kronoa askoz gehiago txikituz. Bai, hori izan da intentzinu, Gutak badakigu gure tripulazioen potentziala zein dan, da horretara urten du, rekorra itzen. Eta jakintzu, rekorra itzen badugu, gatzok ingo da bila guri segiteko, orduan, ondo. Rekorra, induzue bi eguneko denborak batuta? Bueno, intentzinu egun bateko izan da, rekorra apurtzie, baina ezin esku eta, bueno, bai posik, bizen mediz egin eta rekorra batidu badu, nahiku. Beno, 3. bandera, Bermeoren historian, hau nola kudeatzen da? Bueno, nik detaile bako esan, niretzako da nire ekipuntzako 4. da. Baina, bueno, 3. zutin oso moduen, da oso posik, kontsako bandera bat irebaztie da, eskanik futbolan Champions irebaztilez. Orduan, gero eta gehiago, kurrikulume gero eta handizago da, eta postasune gero eta handizago da. Eta gero baina herrian harrera, festak, zer gehiago, eskatu daiteke? Hombre, ez dakit herri zeitza ze esperantza dako jen, bai, gu ospatxea zungo gara, urtero, bueno, irabazi urteo guztietakulez, da espero harrera honak itxi, hau beti gulez, vamos. Zorionak eta segi ospatzen. Eskerrik asko zara. Hor da, Bermeoko herria prest, bai kaian, eta noski han bertan ere bai, arratsaldean ongi etorria esan digu presidenteak 8:30, protagonista gehiago bere ala Sara Gandararen eskutik, Irakoitz Etxeberriarekin ere, ea, 5 minutu barru edo, beste galdera batzuk egiteko moduan garen, hortxe justo aurreratu dute eta bandera emate hori, badugu orain denbora, Bermeotarra nola iristen diren ere ikusi nahi dugu, momentu magikoa izaten da hori. Mutilak ikusi ez dire egiten, ja? Veteranoenak ere, zabala bat bera hor dantzan ikustea zer den, ez da? Kolunga ere bai, horratzean, Iglesias ikusten dugu, Salsamendi ez dut ikusten, Jon? Hor lehen bai, Zodiakean, nola zetorren? Bai, azalduko da, nola ez da azalduko, horrelako momentu eder batean. Protagonismo orain kirolarientzat, arraunlarientzat, hemen arroxak ere bai, San Juan darrak, garaipen handia lortuta, Pasai Doribane emakumeetan eta Bermeo gizonezkoetan, hoi denak garaine, eta hor dira denak elkarrekin, eta hor dira bi banderak, eta festa ederrak izango dira gaur bi herrietan. 6:30 Pasai Doribanen harrera, San Juango emakumeei, eta 8:30 harrera Bermeon. Eta Euskal Telebistak saio berezi bat eskainiko dizue, ETB kasaten bidez emakumeen irudiak izango dituzue eta gero zuzenean Bermeotarren harrera haien traineruari, Bo Bizkaiako partaide guztiei. Eta orain ontzira sartu dute jadanik bandera, arraunlari guztiak banaka berriro, tostara eta ordezkoak ere seguruenik, haiekin batera joango dira, porturaino, arrauntzaleak badira, hemen baina piraguazaleak ere bai, Bai, pentsa, ez da erresa izango, hortik ateratzen, horra nio Salsamen. Antxe da. Eta Angel Arrañaga bere koñatuarekin.
Guztora asko biak. Hortxe ditugu. Protagonista gehiago orain hor Bermeotarren artean aurrera zara. Bai, Josu Zabalondorekin egin dut topo hemen Ciudad de San Sebastianen, laster hitz egingo dugu Iker Zabalarekin, arraunlariarekin, baina bien bitartean, bueno, sorionak, Eskerrik asko benetan, hau da soramena. Eta uste dut, egin kriston temporadagaz, merezitzen dula sari hau. Berezita, Kontxako bandera honetan behintzat, bi egunetan demorarik onena markatu duzue. Bai, temporarik onena eta lehen esatu temporada luze eta gogorra esan dagoetzako. Ez da erreza olako hasiera baten esatira minus laro eta mamaztea zurtengo zuna eta mutilak olako estropadak egitean jauen temporada osoan. Eta, bueno, zoriona benetak eta eskertu Jon Salsamendi bereziki, ze uste dut aparte entrenatzaileona, psikologo ona dana, ze jakindut mutilak ondo eruten, eta hemetek eskartzen dut, bai mutilari eta bai Joneri, hurrengo urtean guaz jarraitzeko. Ja horrela den, eskerrik asko Josu. Hala, da animo Bermeo, itxaron juntzien danokan, kriston zaraten behar duguta. Hor da, presidente hoiaren posa, eta badoaz, ea Zabala kapitainak ere zer dioen, aurrera protagonista hoiekin, garailekin, emakume eta gizon hor dira denak, emakumeen bandera jasotze ekitaldi hori lehen zuzenen jarraitu dugun noski, orain arreta berezia gizonezkoei, gero bi herrietan Pasaido Ibanen, eta Bermeon omenaldia garaileei, eta begira nolako giroa dagoen hor portuan. Eta benetan arraunaren festa ikusten ari gara, gozatzen ari gara gaurko honetan. Eta egia zen, oraindik gogoan ditugu joan zen urteko tirabirak eta bandera ematearen atzerapenak, eta askoz ez ere gustagarriagoa dira zalantzarik gabe momentu hauek ibon. Bai, jauna, ala bea, orain txe mutildanak, treniroaren barruan sartuta, eta orain, nahikoa lan izango dute, hortik arranplara joaten, Hor Bermeotarra agatzetik, Bermeoko kantak abestuz, horra. Aurrera Zaragandara, aurrera elkarrizketa berezia orain Iker Zabalari. Bai, hemen aldamendan daukat antidopina egin behar du gainera eta presaka eta korrika dabil zorionak lehenengo eta behin. Ba, eskerrik asko. Bueno, hirugarren Kontxako bandera zeuentzako, lehenago, bueno, aujedak esan digu laugarren alitzatekela, ezta? Bueno, batzuk ez da kontako, bai gure barruen kontaten dugu, eta gaurkua izan da izugarri bai kanporatxe eta bai barrunatx gozatzen ari gara, eta bitu. Ez dakit, zizan. Alde egin behar dugu Ikerrek. Bai, parkatu. Eskerrik asko. Zorionak, eskerrik asko. Iker Zabala, eta egia zen Zabalak Castroko bide hartu behar izan zuen, Donostiako bandera irabazteko. Bai, 2006an, Castro handi hartan, errekorra oraindik indarrean daukan kuadrilla hartan, 5. tostan uste dut zela estriborrean, eta arrezkeroztik 2010 eta 2011an Jose Manuel Franciscorekin, eta gaur, beretzat, 4. kontxa izango litzatek. Eta gainera, bitxia da, 2 markak orain, egun bakarrekoa, eta 2 egunekoa. Eta bakarra izango da, gaur hor barruan joanen kuadrillakin inor espaitzen, Castro orduan. Hor dira arraunlariak, hor da Salsamendi banderarekin, eta orain bandera hartu, eta poliki-poliki zaleak bezarkatzera joango dira portura, eta horretxekin emango digu amaiera gure emanaldiari. Xabier Andueza, eskatu hitza lasai, protagonistaren bat baldin baduz inguruan. Normala da hortik kirolaria joatea, ontzia lehorrera atera eta martxa egitea. Eta lehen esan dugu, Irakoitz Etxeberriarekin hasia eginen, baina berak inor baino hobeto ulertuko du bandera ematearena zer den, eta horregaitik ere ulertzen dugu orain noski haiek joan izatea, dutxa hartu eta bakoitza bere bidetik, eta lehen ere esan dugu, Irakoitz Etxeberriari, bere klubeko ordezkariak ere esan du, oso ezkerroneko hitzak berak frogatu duen maila bikainari, ezta? Familian, aurrak, begira, hortxe dugu aukera orain Irakoitz Etxeberria elkarrizketatzeko, aurrera Xabier Andueza nahi duzunean.
Hementxe gaude bai irakoitzekin, lehenengo barkamena eskatu behar dizu, lehenengo etenaldia dela eta oin eskerrik asko hasi aurretiz goitik ona etorri zea eta eskartzen dizut. Lehenengo esaten izuna, lehenengo zorionak ostegunean Mikel eta Kilian jaiotzialako, azte egunak zuretzako, Bai, eskerrik asko eta bai, egun azte gor xamarra ez. Bai, ospitalian, da bai hemen, eteskigulako emaitza gune egin du mezen ondatea, baina bueno, dena pasatza eta gustu no eta aurrea. Bueno, lehengo astean laugarren postuan, gaur gauza bera gertatu da, Urruti xamar, Urdaibai, batez ere Urdaibai. Bai, ez, lehenik zorion du Urdaibai, ni uste ikenarazko kontxain du lago eta ikenarazko denboraldia daude mesala onda, merito dobliak alako ez. Eta bueno, hori esan da, guk alde nahi dugu. Eguneko una eman dugu, ni harro nago nire plantillataz, 19 dugu, nik uste denboa jarra dela. Eta esatizu, mesela, agian pixa pentsatu berko da hitzen berko du lasaio, zergatik izan iritsi guk uste duen bezain ondo iritzerko gondukula ez. Nik uste hori baino gehixu egiteko taldeak hola, baina ezin izan dugu, eta honekin konformeratu behar dugu eguneko una eman dugulako. Denbora karagarriak esan dezu, Ni nire bizitan bi bierdak egin ditu baino bia, osea, nire bizitako hirugarrena eta esate dizut. Ni bugatu dena zorion ditu zatik, hasieratik anatzak gatu gamezela estropa haine arraitia eta hor mantentzia kaikunatzen jarri, behaile baik egitena gaurti bastila eta alare pentajako joztigu batea bueltako, ni uste hori txalotzeko ala, eta esatizu, dena eman deu, da oain pixka descansatu eta errekuperatzen du. Oin pixkat hemen gertatutakoa aztertu esaten zen duen, eta oraindik ere denboraldian zerbait geratzen da eta beste banderaren bat hori emateko itxaropena, bai? Bai, itxaropena beti dakau, ez, da ni uste saiatu da obligazio dakau, ez meza hori joko geha, eta herri guzti bat dako atzetik da horrek obligatzei guten amatea, ez. Ni uste durro maztu gara hande berriz tope jongo geha, trenerua dakau, gauza gondo iteko, eta ea suerte pixka dakau, da bandera amaten gazten duen etxea. Eskerrik asko berriro. Bale, zuei. Eskerrik asko Irakoitzetxe berriari, zorionak bere emazteari, beste bi arraunlari etorkizunerako ekarri ditu eta herriarentzat eta egia zen eskerroneko hitzak izango dira gaur hori jon, patroiak astean zehar erakutsi duelako, arraun elkartearekin hor duela konpromisoa eta hori betetzeko gai izan dela momentu garrantzitsu honetan ere Ibon. Bai, argi eta garbi. Nik uste dut horiok Irakoitz arrauna utzi egon zen, azkeneko bi urtetan, jendea etorri da, hori horatan niretzat, eta hori guzti egunez, Igorrek egin duen fitxaketarik, edo, fitxarik honena, Irakoitzen uste dut, taldeari momentu txarrenetan asko utzi diola, arraunketaren joera etere asko transmititzen diola, eta nik uste dut talde horretatik, ongi etorri Irakoitzen ekarpena, hori otarrentzako, eta bestetik nahikoa esan du, aztertu beharko dugu, ea zergatik, kuadrilla egonda ez garen kontxara heldu, hori guztiek egin beharko dute hausnarketa hori arraun elkarte guztietan, entrenatzaile guztiek, argi dagoena da, entrenatzaile guztia saiatzen direla, arraun elkarteari duten onena ematen, eta arraun elkarteetan urtea bukatuta gero orduan dela, ez? Hausnarketarako momentu. Hori da, eta hori postu oso txarra izaten da, Aspaldi esan zidan, gaur orezko txanda jokatu entreni bateko entrenatzaileak, hemen bai ondo patzeiek eta etzeki zer da zer, baina jendiak ez dik entrenadore izan nahi. Niko goan du Santurtzira joan dagoan nola esan zuen, alegi hor presioak eta halako herrietan, Orio baten, Bermeo baten, Hondarribia baten, Pasaia baten, ikeragarriak dira, eta alde horretatik, guztien aurrean, txapelak kendu behar dugu, saiatu behintzat, guztiak saiatu direlako, eta horregatik ikusi dugulako gaur ikusi dugun ikuskizun. Eta hor daude, gaurko denborak ere, eta egia zen natura lagundu egin du, baina hemen ikusi dugun denbora sorta, ez dugu ondorengo urtetan oso erraz ikusiko. Eta hobea luke arraun munduak, arlo guztietan, arraunlariek uretan eta entrenatzaileek ematen duten maila emango balute. Bai, besteak beste, bulegoetan, denboraldi honetan, bulegoetan eta epaimaietan eta eman diren hainbat adibide, ez dira izan gero uretan ikusitako ikuskizunaren mailakoak. Eta hor ere, negu luze honetan, badago zer aztertua eta zer konpondua. Baina hori, aparte utziko dugu, esana dago eta orain gaur San Juan derren eguna da, emakumeetan garaipen handia lortu dutelako, Bermeotarren eguna da, eta hemen da betiko irudia, guri gustatzen zaigun irudia, zaleak hemen, garaileari behar bezalako ongi etorria emateko. Kaian, hau da festa borobiltzeko modua,
herrira joan aurretik. Gero noski, norbera bere herrira doa, bere adizkideekin, bere familiarekin, eta bere hurbilekoekin ospakizuna amaitzen. Eta Bermeo festak ospatzen ari dira, Mikel, baina hor arranpla orain ura bera doa, arranpla luzea da, eta hor mahoi kolorezko jende asko ikusten da horre. Ea ba, arraunlariak bere ala izango ditugu. Lehorrean, veteranoak ikusten ditugu ospatzen, gazteenak bezala ia. Bai. Ez da gutxe horako. Badakizu, zenba kostatzen den horrelako naipenen lortzea. Besteak. Gazteek aukera gehiago behar bada bai, eta zuk igualez. Hori da, eta kontzientzia oso garbia zenbat lan dagoen horren atzetik. Gora arraunak. Zorionak Bermeo Urdaibai. Bat eginik orain arraunlariak zaleekin, herriarekin. Eta gozatu galanta eta bai, badoa zuretara. Hau ere, azken urtetako irudia da. Salto eta bezarka da zaleekin, lagunekin. Eta egia esan ez dute astuko Bermeotarrek gaur hemen bizi izan dakoa. Eta 19-0-2-88 irainaren 7an, 19-0-1-78 irainaren 14ean, guztira historiarako marka. 125 urte, 119 edizio eta 2 egunetako marka berria hauxe da. 19-0-4-76 Bermeo Urdaibaiko arraunlariek lorturikoa. Bandera ederra da, baina horrelako ongietorria ere, Ibon. Ez da saritxarra, Oikolun gaindartxoa dugu. Askotan esan dugu, ergometroan eta guk dauzkagun datuen arabera, hori saltzamendik eta izperro bezana da. Ibon, alakorik ikusi behar genuen ikiragarria hemen da, mutilpuzka honek, moitzen dituenak, pentsa aizperro batek, jone batek, hauek ikusi dutenarekin ez zateko, zer den hau moitzen duena. Hau Miguel Ruiz dugu. Alabarekin. Gabriarra, ea Xabier Andueza, hor inguruan, hor dagoen jendetzaren tarte hortan, bera eta noski, kamaralaria. Unanue. Hor inguruan den. Aurrera, Unanuerekin ikusi duguta. Aurrera, Xabier. Jon Unanue, Azkoitiarra, lehorrekoa teoria baino hemen bandera astintzen eta Urdaibirekin zorionak. Eskerrik asko. Egun dotori dugu, gaurko hontan gukin etorria eta azkenin etxea emateko mundu, hemen lehen bailen jundu dugu, bestela kendun goi eta. Ez dakite hitzez esan dezakezun sentitzen ari zeana, handik ona etorri zeatenen, hau zer da? Sentitzena, herrixe gainin doa, laune gainin doa, familigun, eskiet, danak gainin doa, eta hau ezin hau ez lo bizto. Erakustaldi eman dezute, lehengo egandean emantzen duten gaur berriro, ez bakarrik bandera txanda nagusitu ondo gainera. Hau ez da kasualea dizen. Aurten urte batzun gabiltzola, liga aldetiken, izurra hori nahi izan gaitu eguntanetan, etengabe euki dugu aldenetatik bombak, baina erantzuten jakin dugu eta gaurko emaitza horren eraguzgarria. Zalantzarik ez dezute izan astean zehar ere ez, ikusidak zalantzarik gabeko astea izan dela. Dotore gilegea, ontzixe tiro bat bezala zigun eta gaurko honetan ikusi da ez zala kasualea izan aurreko aste gure. Segi gozatzea, mila esker, zorionak. Hori posa Unanurena, eta hori meritoa mutilone duena. Guztie dute meritoa, baina kuadrilla hortan tosta bat irabaztea, benetan garestia da, Igor. Eta okerrezpanago, arraunean ere, duela 3 urte hasi zen, eta bera mutil gazteak, nola lortu duen, Azkoititik egunero Bermeora joatea, eta treniru horretan beste Euskalki festa ederra ibiliko dute. Azkoitiarrak, Oriotarrak, Ondarrutar ere bai, Bermeotarrak duten euskera partikular hori ere bai. Oso polita inork ez dezala gaizki ulertu. Ez. Eta hori dena Galiziar ikutuarekin. Kantabriarren bat ere bai, tarteko. Eta bi mitartean zaleak, ebentxe badatoz, poliki. Azken protagonista bat entzat hartuko ditugu minutu 2 edo 3. Ea, Salsamendi jaunarekin hitz egin beharko da ba? Non da Jon Salsamendi? Gaztainazpi agertu beharko da, esan beharko digu momentu honetan ze sentitzen duen. Hor nomait ibiliko da. Bai, Goizean ikusi dugu. Noski.
Badira hor protagonista denak eta merezi du Jon Salsamendik orain bere tartetxoa, hori izan daiteke modua behar bezala errematatzeko gure gaurko emanaldia. Uste dut 2000 urtean, eraman zuela azkeneko Kontxako bandera, Jonek, pentsa, 14 urten, zenbat gauza gertatu daizkion, eta zorionak partikularki Joni ere. Kaikuren jarraitzaileak, eta hau da, Donostiako estropada, Arraunaren festa, Galiziatik ere bai jende asko, aurrera Salsamendi jaunarekin Xabi Andueza. Beno, hemen da Jon Salsamendi, ez dakite posible dugun berarekin hitz egitea, haze festa, zoriona lehenengo. Ba, eskerrik asko. Bueno, zuk askotan sentitu dezu rampa etortzea urte asko, baina urtero berezia eta ezberdina izango da. Bai, banderakin ja 14 urte badia, banderakin 14 urte badia, aiatu ez naizela, arran blaunta. Lehen urte nik uste arran blaunta banderakin ito bergenunak gu ginala, baina, bueno, inberreko gintzian eta kitxo, gaurkoak bali jau, ni oso guztua no, bat entrenatzaile eta profesional bezala, lan ikaragarri jendeulako urte guztin, eta lan ikaragarri hori uretan erakutsi duelako, bai lehenko jaten da bai gaur. Eta bat horretaz sentitzen naiz harro, eta geho horrek balitu izan bali madu, bestei garaitzeko, ala eta hobe, ezta? Baina nire eginkizuna zen, ikusita bat talde honek ze potentzial zuen, alik eta ondona honea ailatzen saiatu, eta lan guzti hori esan izuten bezala estropan demostratu. Bai lehenko jaien da hontan, eta hoxe ikusi dut, gaurkoan lengua baino bia irutu zait, asko ze gure indarreta seguru bo, eta pixka bat, arraunketa hitz baten esan da elegantiokin, eta konfiantza handia genuen, guri egin ezkeo horretik ibiliko ginala, eta alasi izana eta oso kontentu no. Erakustaldi ikaragarria lengua esten emantzen duten, esantzen duen aste osoa pasadezu, bandera etzeola Bermeon esan ez, gaur beste erakustaldi bat, eutxi bakarrik ez, eta ze rekorra egin dezuten jardunaldia kontutan hartuta, ikaragarria. Bai, lengua azten aipatu nuen, hemen irabazti nahi dunak betire baldintzak ematen baldin badia, denbora honetan ibiliko ala, eta bai lehenko jaien da bai gante honetan baldintzak itxasuan azkar ibiltzeko izan dira, bai alde batea eta bai bestea, eta horrek utzi digu alako marka egitea, baina horretaz gain guk kontrolatze duguna gure lana da, eta esan dizuten bezala gure potentzial altua zen, altu bada, gure lana oso ona izan da, mutilak ikaragarri ondo erantzun dute urte guztin, eta lehenko azten ez bagenun ikusten irabazita bandera, alasi ezalako, bandera gaurko estropakin bukatu behar da, baina bai, konfiantza handia genula, bentaja baino gehiago, azte guztin esanetena, ikusi genulako guri egin da, hobia ginala, eta gure eginkizuna hoiz izan da gaur berriz ere, eta pelikula antzekoa ikusi dugu. Jon, emoziorik ez diezut eman, aurtengo ekitaldiari, ez da emoziorik izan, Bueno, emozioa hori oso personala eta subjetiboa da, hori bakoitzak erabatea bestea sentitzeu. Gutzako, emozionantiaz gain, laia izan da, ez da? Ze, disfrutatzen duelako uretan, emaitza ezin hobe izan dalako, eta ez dakit, ikusleantzako ze emozio izan du, baina hemen halako bentajakin ez dezu ziur ikusten gauza, estropa honetan emozioa beti izango da pilpilen. Bermeotar jarraitzaile asko, hemen inguruan rampan, hemendik aurrera, festa, gozatu harrera herrian arratsaldean. Bai, hor amori bitan lehen bazkalduko dugu, eta gero ustez 8 aldeo udaletxiak zerbait prestatu dula, harreraren bat edo beste. Eta, desiatze jotena Bermeoko herri guztiai, aste guztin desiatu joan bezala, festetan bai daude, goza desatela, aurrena beraien festetaz, eta gaur bereziki bandera honetaz, herri osuak sufritu eta bultzatu duen bandera bat izan du da, eta nik uste gaur beste kontuk aparte utzita gozatzeko eguna besteik ez dela. Zorionak eta gozatu. Eskerrik asko. Zorionak Jon Salsamendiri, zorionak Bermeo Urdaibairi, jaun Andreok, hor dira, garaileak, ontzia lehorrean, eta hauxe da momentua azken erremate emateko gaurko emanaldiari. Ibon Gaztainazpi, egun historiko bat bizi izan dugu, hau hor geldituko da, bi egunetako marka, Arraunek arte asko oso maila honean, eta goian gizonezkoetan Bermeo, emakumeetan San Juan. Hori da, eta nik horrela botela esterrean historia aipatu duzu, Mikel, eta bi arrazoi aipatuko nituzke, bamendik urte batzuta edizio hau gogoratzeko modukoak bat. Emakumeen lehian ikusi dugun berdintasuna,
niretzat orain arte ikusi ez duguna, txalotzeko modukoa, beti gora datoz, eta nik uste hori Arraunarentzat oso pozgarria dela, eta bestetik, Urdaibai, Bermeo handi bat ikusi dugu, pentsa 19-0 19-0 egin du biegunetan, biegunetako marka lortu du, eta hori nik uste dut, historiarako geratuko dela. Eta Saltzamendiren hitzak gaituta, gogoan dut, aurten elkarrizketa batean, edo nola entzunio esanez, gu sufrimendu maila hau ez dago berdintzerik, hau gogorregia da, ez dago hau nolabait goxatuko duen. Ea gaurkoak goxatzen dizkion jakin badakigulako, berak une gogorrak pasa dituela, eta gaur gozatzeko eguna dute, bermeotarrek eta zorionak, aile guztiei. Ederki, zorionak garaile guztiei, zorionak Pasai Donibaneri, gaur emakumeetan lehen aldiz garaipena lortu dutelako, iaz Zumaiak, aurten erreleboa, hortxe etorri da, Pasaiatik, Pasai Donibanetik. Eta gizonezkoetan zorionak bermeotarrei garaipena handia lortu dute, eta eskerrik asko Arraun Elkartetako parteide guztiei, arraunlari, prestatzaile, laguntzaile, kluetako ordezkari guztien artean egiten dute festa hau, eta gu saiatzen gara hori Euskal Herri osora eta mundu osora telebista bidez eta internet bidez, EITB eusen bidez eskaintzen. Eta bagoaz, gogoratu hori bai arratsaldean, Bermeon izango garela zuzenean, Pasai Donibaneko irudiak ere eskainiko ditugu, noski, emakumeen ongietorri hori ederra izango da eta baita ere Pasaian, eta datorren asteburuan ligari errematea. Larunbatean Bermeon izango gara, 6etan, Bermeoko ikurrina izango da jokoan, eta igandean El Corte Inglés banderarekin errematea, denboraldiari San Miguel Ligako azken estropada izango da hori. Badugu beraz, beste asteburu eder bat Arraunarekin gozatzeko. Eskerrik asko eta ondo bizi!